Batzaldeon eta ekainean 30an uki behar genuen udalbatza etzan nein, besteak beste neuk ere zintxasuna eukin nolako. Eta orduan, ordukua zen ohizko osoko bilkuraren batzarra zana, gaurko egune ekarri genduen eta ohizkotasunez mantentzen dugu. Naiz eta fetxatik ateatzen dianian plenuak normalian ezoizkoak izaten dian, hau berez ez da ezoizkotasunez deitutako udalbatza bat, ohizko udalbatza ordezkatzea datorren kasuan, eutzien dixau eta harta berri ematiak eta erregu galderak eta hor mantentzen dira eguneko gai zerrenda. Orduan, gaurkoan bukarako erregu galderetara heldu aurretik 10 puntu eukiko ditugu izpide. Batetik aurreko bilkurako akta, ondoren udaleko erabaki kudeaketen berri ematiak, hirugarrenian lankidetza hitzarmena, etxez etxeko laguntza zerbitzuen finantzaketarako, laugarren puntuan Aldundiko Ogasun Departamentuarekin lankidetza hitzarmen bat informazio lagapenerako, bosgarren puntuan Deba eta Mutrikuko udalen arteko Deba-Ibaiko estuarioaren garapenerako lankidetza hitzarmena eukiko dugu izpide, 6. puntuan ur kontsortzioaren eta udalaren arteko uraren ziklo osoaren kudeaketarako lankidetza hitzarmena, 7. ekainak 20 errefuxiatuen nazioarteko egunari buruzko erakunde adierazpena, 8. puntuan erakunde adierazpena baitxare LGTBIQ+ arrotasunaren nazioarteko egunari buruzkoa, 9. kirol portuak erakunde adierazpena, hau aurreko hilian mai gainean utzi genduna, eta 10. eta azken puntua izangoa, Osakidetzako herrietako ambulategien itxieraren aurkako eta osasun sistema publiko indartzea eskatzeko erakunde adierazpena. 10 puntu horien ondoren erregu galdereta pasatuko gea, bai? Beraz, gaurko saioekin hasteko beraz, maiatzaren 26ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta dakau. Batek, zoze esateko, jasotzeko, honen bestez, akta onartuta gehatzen da. Jarraixan, 2. puntuan dakau, udaleko erabakita kudeaketaren berri ematia eta horren baitxan, alkate irigintza eta ongizate alorretan maiatzian emandako ebazpenak. Alkate ebazpenak, zoze dakau zelaro eta 14. 128. Hemen betiko moduan, zoz ikusi ezkeo egon noiz ere, beti dakazuela edo dakaula galdetzia eta behiratzia zezardan hor dauena. Irigintza alorrekuetan, 109. 125. Eta ongizateko ebazpenetan, 33. 55. Maiatzekoak horrek dira beraz, eta informatutzat hor daude. Erki. Ondoren, udal jardueran inguruan, hainbate kontu badaude, Aitorrak eta Ralbenek emango digute, horren berri. Kaixo atzaldeon, lehengo hasiko gara garapenei lotutako ekintzaken. Ekainean, 5. loratu mutriku bono kanpaina martxan ipini izan, guztiren 1.800 bono ipinizia martxan, eta, azkenian, egun gitxitxan bono dana saldu zian.
1.800 bono honekin nahi duna da hilabete baten 90.000 euroko inpaktu ekonomiko bat ematia herriko merkataritzan, hasi gea lehengo likidazioekin, gaur da gaur bukaturu bigarren likidazioekin merkatariekin, eta, hasiera baten datuak guantikan ez dago, baina balantze positibo esan da. Gero beste ekimen bat eukiruna da, Elkano itxas herria, ostirala larun bate igandia da astelenian entzian hainbat ekitaldi, ostiralian etorri zen patatxa, ostiralian harreren sakon patatxari, horrekin alda batea museua martxan hasi zen portuan, gero larun batian ere museua horre hon zen Moian Elkanori lotuta, eta gero Gabian Goiko plazan entzan kultur ekitaldi bikain batekin bukatutzat eman ginen eguna, eta gero igandian ere museua bertan zehitzu zoan portuan eta gastronomiari lotutako ekintza bat entzan. Balantzia bai udaletikan, bertatikan Elkano itxas herriari lotutako taldetikan balantze oso positibo esan da, jendia mugitxuen da ekitaldi danetan, eta baitxa ere esan, udaletikan eskerrak eman, herritxarrai o mutrikuarrai parte hartu dutenak ekintza honek o ekitaldi honek aurrera emateko. Kirolai lotuta, Miruez frontizaia aldatuta do, azkenengo ikutuago ematen, eta likera aurreratu datorren aztian irikin gorela. Hala ere, irikira ofiziala usteilako eta iruanen gero, malen txiki egunian, eta horren gorona da, irikiera aparte, ospakizun bat antolatu nahi deu, frontoiaren 250 garren urte hurrena pasa delako. Eta ezin dugu aztu ere sokatira taldia. Sokatira taldiak 250 garren urte hurrenen deu, aurten, orduan malen egunian, omenaldi bat egingo xau, mutrigo sokatira taldiai. Zaldeon. Lehenengo gauzia komentatzeko, San Juan bezperan, ere egontzan euritiakin Zubisa plazan, beti ere berriz ere inundazioak ondia, gai hori behin eta berriz gertatzen nahi da, urte luzietako gai bat da, eta hor gabiltze astontan ere, eukideue astontan, jandan ostiralean eukiginuen batzarra, ur kontsortzioko arduradu nagusiekin, eta pixkatu udaletxeko teknikariekin, pixkat nondikan eman irten bidea gai horri, eta ikusten da, ingenieritza baten kontratazioa egingo da, ikusteko abernuen hon daiteken puntorretan dagoen arazuan irten bidea, nondikan oleiken bertan, edo kanputik uraken du, edo barruan ingenieritza, izketan ari gai ingenieritza batekin, udaletxeko teknikariak esautzen duen ingenieritza batekin ari gai harremanetan, eta, ia zerbait eskuartian, alik eta eskarren dakaun. Bestaletik eta esleipenei dagokionez, komentatzeko, lur erosketan esleipena egon da txintxilizkatuta Eusko Jaurlaritzako plataforman, aiatu zen epia arek aurkezteko, ofertak aurkezteko, pertsona bat aurkeztu da, irikidia lehenengo sobria eta bigarren sobri irikidia, eta bigarren sobrien azterketan gabiltza, dan ondo dauan, eta Arantzadin eskuetan dago egitea azterketa lur zail horrena. Bestalde, komentatzea, joan dan hastian Urasamendiko malde usteko obran lanak etxeko txintxilizkatu zala baitxere plataforman, 20 egun naturaleko tartia do, enpresak beuran ofertak eta presentatzeko, eta egun hori pasatutakoan ikusiko dia ze oferta dozen edo nola jondan. Urasamendiko aia txintxilizkatu da, Iriagirreko urbanizazioa eta igogaiuko obrak txintxilizkatzen goz egun hauetan, aste honetan amaitxuko deulakoan txintxilizkatzea goz, horren edo zen prozesu ere martxan jarriko dela,
hori bukatu bezain pronto dentizineko urbanizazioko obrak esleituko dira, eta horren ondoren Jose Maria Alzibarreko jarraixan, Jose Maria Alzibarreko obragat auringo dira. Txintxilizkatuko dira, ze karpen dozen eta ze oferta jatezeko. Eta, pixkate, zientziarren, aipatzea, ekainean geoparkiaren errebalida prozesua burutzen. Ekainean geoparkian errebalida burutzen jarrundala, etorri dira Europako bi geoparketatik etorri dira bi ebaluatzaile, eta herrik herri, 3 herrixetan ibili dira bizitzak eta etxen, eta beste gabe gero intzan betxare ekitaldi bat, 10. urte hurreneko ospakizun edo moduan, eta 10 urte horietan horretikan pasatu dian danak biztatu zian, ezta? Besteak beste Jon ere bai, gazte, antzo zen. Eta, beste gabe, espero da errebalida hori lortzia, hori izaten da 4 urteako zabat, txartela edo ematen dugu, geoparke izendapenarekin, munduko geoparke izendapenarekin jarraitu ahal izateko, eta aurretikan ere, 2 aldiz errebalida hori lortu ondoren, hontan ere aurre ikusten da ondo jungo dela, dakigunean komentatuko dugu zela jundan. Eta baitxare komentatzia, urrian, oktubrian, datorrela Gipuzkoako jubilatuen eguna hondikan zehaztu gabe dagoela uste? Urriak 15. Urriak 15, izango da 600 lagun etorreko dira, debatikan mutrikura tipitapa, bideo erretxik, eta jatuko ja mutrikura, eta mutrikun emango zako bukaera, eta horren antolaketan nahi dira, Debabarrenako jubilatuen elkartiak, eta Deba eta mutrikuko udalak lagunduta, ezta? Eta, elkarren artean gabiz horren antolaketan. 600 lagun, 50 voluntaixo izango dira, eta beste batzuk ere inguratuko dira, baina, horrek ekarriko digun jaleua, gestionatu beharko da, ezta. Eta gero, amaitzeko ja, portuen inguruan, herritxar batzuen idatzisa jaso noan, eta ez da oizko izaten, baina, adek eskatzen zeuen, mesedez, ekainan 30ko udal batzan erantzuna jasotzia gustatuko litzegi izuekela, 30an ez gendu nahi, da gaur denez haren partekua, plantatzen zeuen hiru galdera arei erantzun bat ematia, mai hontan eta momentu hontan kudeaketan inguruan eta behin baino gehiagotan komentatu izan dugu, Jaurlaritzarekin ze elkarrizketa eduki izan ditugun, ze informazio eman izan diguten, eta, pixkate, iruditzen zait, hortan inziditzia dela, eta zaharrak berri, ez da, lehenuo entzun da ditugunak berriz entzungo ditugu, baina, oain hartien bateke entzun gabe baldin bazitxun, gogoratuko dugu, galdetzen da esleituta dagoen lana eta bere plano eta krokizan inguruan informazio bat emateko, eta hor, esleituta dagoen lana da, Mutrikuko porturako itsasarbidearen hobekuntza lanak bukatzea, hau da, 2010 urte hartan, edo behatzi edo izan zen ez da, etentzan obra ari jarraipen ematia, orduan zauan proiektuan oinarritxuta ez da, hori ez da egon proiektu berririk, eta beraz, hango plano eta krokizak eta ordukoak izango dira, pentsatzen dut, igual egokitzapenen bat edo alkozitzako lain, baina pentsat oinarri izan, hasierako ideiaren garapenakin datorrela, ez da. Noiz hasten dian obrak eta bukaera epea zein izango den, esleipen prozesua ja burututa dauela, horre goten da momentu bat obra guztietan, adibidez lehen Urasamendiko malda aipatu dugu, hor pentsatzen dut ere izango dela, eta dentizin da guztietan egiten da zuinketa data bat, akta bat, zuinketa akta edo replanteua,
eta momentu hartan ikusten da obrak nundikan eta nola zegoeratan hasten dian, eta horren akta hori etxen danetikan hasitza, gero kontratazioa sinatzen da, eta 17 hilabeteko epia izango da. Nik neuk ez dut topatu zuinketa akta hori, eta kontratuan fetxiarez, baina, bueno, egin da espaldin bado aurki egingo dan kontua da, edozein kasutan ja aurtengo udan hasiko dira lanak. Mai hontan, lehenu hori komentatu izan gendu moduan, lanak ez dira hasiko in situ dikian bertan, hasiko dira kanteran, da, en fin, materiala kopioak eta prestaketa lanetan hasiko da, eta hemen in situ, tokixan bertan lanak, ez dakigu noiz hasiko dian, baina bintzat, ez dugu ematen aurtengo udan, holako interbentzioak eta etorreko danik, nolabait herritxarrak edo inguru horren erabiltzaileen bizitza edo eguneroko tasuna oztopatuko doanik, ezta? Edozein kasutan gogoratu behar da, eta hori nik uste lehen ere igual esan da gendukala, baina informazio guztia Eusko Jaurlaritzaren kontratazio plataforman bilaketa egoki bat egin da, Mutrikuko porturako itsas sarbidearen hobekuntza, euskeraz da erderaz bilaketa egin da, erraz edo, bueno, topatzen den informazio bada, eta hortxe do fitxero osua, ez da, dokumento guztiekin. Geukera handikata deu, eta hori eskuragarri do danontzat. Eta gero hirugarren galdera, da, mai hontan ere, askotan geure buruai danok egin izan diogun galdera, eta erantzun bat badakauna, ez da. Dikea bukatu ondoren, Eusko Jaurlaritzaren asmoak zentzuk izango dian. Eta gure galdera, nik uste danok egin dixaula galdera hori geure buruai, eta Jaurlaritzailearen dixau, eta Jaurlaritzaren erantzuna beti izan da, lehenengo dikea bukatu, eta dikea bukatzen da nian, horren idatzi beharko dela portuko plan berezi berri bat, pixkate portuan, bai itxasuan, bai lehorrian, posible izango dian erabileren definizioa ekarriko doana, ezta? Horrean, hori etxen estan bitxartian, ez du jakingo, ze torreko sakun portuko obren ondoren, ezta? Bai Jaurlaritzak aipatzen doala, behin da berriz, eta geuk ere herri bezala horre hon beharko dugu, portuko plan berezia idazteakuan, portuko plan berezi berrixa idazteakuan, partaidetza prozesu bat bermatu beharko dela, besteak beste legiak ere hala eskatzen duelako, ezta. Eta horrean, hortan, Jaurlaritzak behin eta berriz esaten digu, herritxar guztien iritzi guztiek eukiko dutela hor tokixa, eta partatze prozesu horretan parte hartu izango dela posizio guztietatik, ezta. Orduan, ze asmo duan atzian? Gaur-gaurkoz, modu ofizialian edo modu agerikuan, ez da asmoik. Hori, asmoak etorreko dira prozesu horren bitxartez. Eta kitxo. Parkatu, eta horrekin batea, portuakin hasienez, portuakin lotuta, dakau kofradizarra, zenbat urte dira, 4 urte izango ezta, errezanetikan, eta hane pasaria itxizan, lehenengo, hori zeak investigazio lanak, arriskuak, eta azken denboran, azken urtietan, eman itxitxa egoteko arrazoia eman izan da, segurtasuna eta eraikina inorrez sartzeko, kanpotikan itxi, pasaria eta pakia, ezta. Batzuk igual ikusiko zenuten ja jendia zidala lanian, astelenian ustez, ezta, ziziala, Moiua enpresako, adjudikazio bat eman da, Moiua kengoitzu eraikina bea itxitzeko eta babesteko obra txiki batzuk kengoitzu, bai eraikina babesteko jendia ez sartzeko,
eta bestetik terraza ere ez altzatzeko. Azken batean, segurtasuna bilatu nahi da horretik, baina aldi berian lortu nahi dana da pasara hori irikitzia eta pasieran zikera araño, molla muturreaino aiatu alizatia. Hori, hogei eta lau eguneko epia sakane obra txiki hori etxeko, eta maitzen danian, bide hori ja zabaldu da. Horren, espazio hori irabaziko da, barretxarrentzako azkenia. Hori izan, ez da? Listo. Horretxek, kontuak. Eta beste kontu bat, hau ere nik uste esan biharra badakaula, batzuk esan gero, jasuz, hori preokupazioa, hemen goz berriz ere denok, musukua arpixan ipinitxa, neu ere juntzan aztean honitzen jota, azte honetan ere badakauze utzune batzuk, eta holaxe gabiz, ezta? Holaxe gabiz gu eta herrixan ere holaxe gabiz. Malenak ere badatoz, eta garai, ez da izela kalifikatu, baina garai arraruak bintzat badatoz. Eta beste gabe, ez dakit zein izan beharko litzaken aholkua, baina gogoratzen nahi, zoan dela bi urte terdi esaten gendula, ez da elkar zaindu dezagun danok, eta hitzaiek ere, igual berreskuratuin beharko ditugula, eta abere ondo dihuen dena. Erki. Aurrengo deu. Eta aurrein da, hainize emango diotitza, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Mutrikuko Udalaren arteko lankidetze hitzarmena etxez-etxeko laguntza zerbitzuan finantzaketarako. Bai, azalduko dut pixkat gehien bat, hemen gozenok badakigu zer da, baina, etxian baten bat baldin bado behintzat entzutzen, behak ere jakitzeko. Etxez-etxeko zerbitzua, laguntza zerbitzua, udaleko oinarrizko gizarte zerbitzuak eskaintzen dagoen zerbitzuetako bada, menpekotasuna o arreta berezia bat daken pertsonei beuren egunerokotasunean laguntzeko, garbitzasun pertsonalian, jatorduen prestaketan eta olako gauzetan. Laguntza honen finantziaketa hiru iturrixetatik dator, Foru Aldunditxik, udaletik, eta gero erabiltzaileak beak ere zatitxo bat ordaintzen dugu. 4 urtean behin berritzen da, Gipuzkoako Foru Aldundia eta udalen arteko hitzarmena, 2018an sinatu zen azkena, orduan aurten dagokigu berritzia. Eta, labur-labur, lankidetza hitzarmen berri honek jasotzen ditun hobekuntzak dira, zerbitzua urteko egun guztixeta zabaltzia, gehienezko prezio publikoa 15 eurotan ezartzia, astelehenetik ostiralea, arreta orduak, egunean gehienez 4 ordutan finkatzia, urgentziaz sartzeko modalitate bat ezartzia, eta zerbitzua beste kolektibo batzuei ere zabaltzia. Hau da, mendekotasunik ez duten pertsonek ere aukera izatea. Honek dira hitzarmen honek jasotzen ditun onurak, baina esan behar dut ere udalak hemendikan 5 puntu hauetatikan lehendikan ere onura honek bazakazela eta udalak adibidez mendekotasuna ezaken pertsonai momentuan urgentzia moduan sartzen danean eta naiz da mendekotasunik euki ez, udalak zerbitzu hori ematen doala. Osea, gauza gehienak bazakala lehendikan, baina han hitzarmenian gelditzen dira ia sinatuta. Gogoratuko dugu, udal guztiekin gogoratuko dela hitzarmen hau udal guztiekin bidatzen doala Aldundixak eta hainizek esan da bezala, finantzaketak dituen hiru iturri horrek edo hiru hanka horrek arautzeko, erabiltzaileak udala eta Aldundixa. Erki, zoz esateko? Mozioan, hainizek azaldu deu, baina, izan aurreko legealdi izan ere biliginala hitzarmena hau lantzen, oain berritzen da hau, berez eskumena udalena dela, Aldundiarena ez da eskumen hau, baina Aldundiak, bai arduraz edo ikusi zuen aurreko legealdian
oso garrantzitsua dan zerbitzu bat izan da gainberan zegoela momentu hartan, demanda asko ari izan jaisten, arrazoi ezberdin ingatikan. Eta, bueno, batez ere, nizek aipatu duanak aparte, badakala bere bigarrantzia, ez da, bat da, etxian, adineko pertsonak euren bakoitza bere etxian dala onduen bizidian lekuak, eta aldanik eta bizitza autonomuena eramaten lagundu behar dela, eta lusatzen, residentzia goitzetara, begun ematen nugal iritsi beharko dira, eta joan beharko dira, besteik espaldin dago, baina, bueno, aldan bitxartia mitzan, orpean etxean mantentzian egoera honetan, eta zerbitzu egokixekin, importantia da. Eta bestetik importantia dira bai, etxe zerbitzua, batez ere bakarrik bizidian adineko pertsonak eta, kanpoko pertsona bat, profesional bat sartzen desu momentuan zerbitzu hori ematea, adineko pertsona horren egoeraren informazio eguneratua eta jarraipen bat egiteko aukera dakazulako. Bestela asko doz, bakarrik bizidianak, zerbitzu goztagunak eskatzen, eta ez dakigunak zegoeratan bizidian euran etxietan, ez da. Orduan pixkat, garrantzia hori, zerbitzu honen garrantzia ikusitza eta gainberan zegoen zerbitzua zela kontutan hartuta horreko aldekaldi izan aldundiak erabaki izoan naiz eta bere eskumena izanez, finantziazio iturri bat edo esartzea. Eta, gure aldetik ere, ipatu du behin nizek, baina beste plus horredana doz, hobekuntza horredana guretzako ere oso interesantia dianak eta indartzen junbiarreanak. Inigo? Bai, gure partetikan, esan dakoarekin adoz, gora ipatu, betetzen duen funtzioa. Bai nizek eta bai honek ipatu duen, hori, hurbiltasuna alde batetikan, eta zenbat informazioa jasotzen eta zelako beharra dagoen. Ezintasun asko bildu daitezke pertsona bakoitzaren egoera propioan, beraz, gure baietz, boro. Erki, beraz, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta udalaren arteko lankidetza hitzarmena etxezetxeko laguntza zerbitzua finantzatzeko aldeko bozkak. Beraz, hau batez, aldeko hamaika bozkakin. Laugarren puntuan dakau Gipuzkoako Foru Aldundiko Ogasun eta Finantza Departamentuaren eta Mutrikuko udalaren arteko lankidetza hitzarmena informazio lagapenerako. Hitzarmen honen berri Ogasun batzordean eman zan, ekainan 23an, eta batzordean komentatu zan sakono, ez da, baina, hola labur esan da, hitzarmen honen helburua da Ogasuneko tramitiak eta etxeko orduan, bi erakundion arteko informazio truke bat albideratzeko marko bat eukitzia, informazio egokisa manejatu alizateko momentu bakoitzian eta zerga bakoitzian. Batez ere, zabalo da hitzarmena, baina hitzarmen honen arrazoietako bada udalok gestionatzen dugun eta geure zerga propisua dan plusbaliaren tramitazioarako askotan eukitzen dugun informazio utxune bat diputazioaren bitxartez eta hitzarmen honen bitxartez eskuragarri eukiko dugula eta operatibidade aldetik asko irabaziko dugula, ezta. Horren, askotan aipatzen dana, erakundien arteko kolaborazio, kooperazio eta koordinazio printzipioen eredu politx bat izan dik hitzarmen hau, ezta. Askotan esaten dugu, erakundien arteko elkarlana eta hitzarmen hau da horren adibide bat. Jon, Inigo? Ez ugalde goz, eta ez dakau izan, lako hitzarmenak egin bat alditzen pleno askotan onartzen ditugu, eta ez dakau bestelako izateko. Bai, alkateak azaldu duen bezala, azken informazio trukaketa hori, denboraren poderioz, gero eta beharragoa izaten da, eta, beharrezkoa da. Erki, beraz, Ogasun Departamentuaren da udalaren arteko lankidetza hitzarmenaren aldeko bozkak, aldeko 11 bozkarekin onartuta.
hitzarmena onartuta, eta hitzarmenakin etxendan bezala, hitzarmena sinatzeko baimentzea alkatia. Bosgarren puntuan, dakau Debako eta Mutrikuko udalen artean Deba-ibaiko estuarioaren garapenerako lankidetze hitzarmena. Hitzarmen hau lehenuotikan eukideu mai gainean, hirigintza batzordean, baina ekainan 27ko hirigintza batzordean aztertu zen, aurkeztu zen, Mutriku Natura taldeak aurkeztu zuen alegazioa, eta alegazioari emateko erantzuna proposatu zen, eta beste gabe erantzun proposamen hori ekartzen da udalbatza honetan, alegazioa atzea botatzeko, deusesteko, eta ondoren lankidetze hitzarmena bea behin betiko onartzeko. Jon? Bai. Hasteko esan guretzako berri on badala, gu beti defendatu izan dugu, beti, azken urteetan behintzat, Debako estuarioaren plan berezia garatzea beharrezko proiektua zela, eta oso garrantzitsua zela. Gure ustez, 7 urte behan du dator, orain dela 7 urte hasi bagendun bidea, guztetu gain beste egoera askoz ere egokixagoan egongo ginela. Orain dela 7 urte, aurreko legealdia hasieran definitzu gendunean, Mutriku eta Deba arteko kostaldeko bidea hobetu behar gendula, eta hor pasaleku bat egingo zela. Pasaleku haura Hondarribeltzaino iristen zen, da bidean hobekuntza ere Hondarribeltzaino iristen zen, Hondarribeltzaitikan zubiraino, esango dugu, eremu hori, gure arauetan horrela jasotzen dalako, Debako estuarioaren plan berezi bat onartzeko pendiente edo zagoalako, eta plan berezi hortan definitzu beharko zialako eremu horren erabilerak, nondinorakoak, bidearen trazatuak, espaloiak, zerbitzuak, azpiegiturak eta bar. Orduan saiatu ginean, aurretikan zatorren proiektu bazan DBGesa lantzen hasi zana, badakigu gora bera asko eukizan doala, eta igual lehentasunak beste garai hartan beste batzuk ziala, baina nik uste dut horien dela 7 urte ja definitzu zanean Debako kostaldeko bidea egin behar zala eta espaloia, eta jakin bazakigun Hondarribeltzaino aiatuko zala, orduan guk eskatu gendun bezala eta lantzen hasi ginen bezala, hau martxan jarri izan bazan, segura asko eremu hori nahiko garatuta egongo litzake, orduan erakunde ezberdinak ere preso zelako hor interbentzioak edo itxea. Guk abitzatu gendun, aurreko legislaturan behin eta berriz, plan hau espagendun martxan jartzen aiatuko zala obran Debako errepidean, kostaldeko errepidean obra bukatuko zala, eukiko gendula pasealeku bat, eder bat, Mutrikutikan Hondarribeltzaino, baina Hondarribeltzaitikan Debaineko luzaera hori faltako zala. Faltako zala ez diputazioak esakalako berondatik hori, baizik eta udalak edo bi udalek kasu honetan euran etxeko lanak ez itxustelako egin, eta eremu horren garapena edo planeamentua ez zutelako garatu. Debako udala beti adostasun bate onda, alderdi guztien artean hau garatzeko, herrixan nahizta Mutrikuko ere modan geixena edo, interbentzio handizien eskatzen doana, Ibaixan bestaldian bere gure gelditzazako, guri 4 kilometroa gelditzen zako, eta orduan Mutrikuko deretxean bezan adostasunek egon. Gu orduan DBGesakin eta Debako udalakin, orduko udalakin elkarlanien ibili ginen, Madriden ere ibili ginen, ia gauza nahiko Eusko Jaurlaritzarekin eta harremanetan ibili ginen, hitzarmen honen antzeko bat ere, borradore bat ere prestatu gendun, baina ez aurrea esatzea hor geratu zen. Mutrikuko udalean bakarrak izan ginelako proiektua bultzatzen gendunak. Ez alako ikusten, balentasun bezala edo dana dalako arrazoi ezberdinean gantxikan. Hala ere, berrizaten dut, guretzako notizia hona da, biharrezkoa dela, pendiente dakan gauza bada, eta beti izaten dugu Reiner botatzeko, ez bakar Reiner botatzeko, Reiner danok nahi dugu bota, oso egorian dagoan ekipamentu badalako, iruditxarra eta segurtan falta izugarretza ematen dugulako, baina ez hori bakarrekan, estuarion plan horrek, nik uste askoz ere, helburu handixagok euki behar doala, hor azkenian Urazamendin ere badauzkau bastante etxe, ia jende multzoa handi bat bizi da, eta auzo horrek ez daka bihar bezalako instalakuntzak. Aparkaleku ordenazioak, edo aurparke bat, edo dana dalako espaloiak eta hainbat zerbitzu eta hori.
Orduan, hori bihar da bezala gauzatzeko, lehenengo pausua behintzat hau da. Honek luzagoko du, oraindik plan hau onartzen edo garatzen, igual pare bat urte edo botako dira, ikustea gaina udala hauteskundia datozela, eta horreten bat egoten dela, baina, behin edo behin hasi beharreko esan, eta guretzako behandu badator ere guztiz biharrezkoa da. Eta, gure aldeko botua. Ni nahi Mutrikunatur taldeko kide eta idazkari. Orduan, bertan batzordian azaldu ziguten nolan, hau debatitu zen batzordian, hitzarmena debatitu zen batzordian, komendatu ziguten nolan gu parte izan eran, hau da, gure elkarteak, Mutrikunatur taldeak elkarteak ipatu duen bezala, alegazioak ipini zituen, eta orduan nik zinegotza bezala, ezin dut ez bozka, ez iritzirik eman. Bakarrik nahiko nuke bi galdera. Gaur, erantzun horien inguruan zehozera aipatzen da udalbatzan edo ez, edo ematen da ontzat erantzunak eta gero banatzen dira. Hori galdera bezala. Eta gero, bigarren galdera, ia txosten juridikorik eskatu dan hitzarmen honen inguruan. Hitzarmen honek suposatzen duen implikazioen inguruan. Eta gero, azkenik aipatu, errespetatuko dugu. Esan dakoa eta ez dugu iritzirik emango, bintzat, ez ditut iritzirik emango, ez dut bozkatuko, baina baineko genuke bintzat aktan jasotzia, ze puntura arte interes publikoa defendatzen duen elkarte bati ekiditu ahal zaion orokorrian, ez kasu hontako, orokorrian parte hartzea gai honetan. Hausnarketa bezala, ez daka, behar bada, igual idazkariak egiko informazio zehat gehiago. Ez gau izketan interes pribatua defendatzearen, baina, gu usten dugu ez da bai dagarri dela. Hori hausnarketa bezala usten dut, eta aktan jasota geldatu behin. Eta hori atzetikan hasitza. Alegazuna, ino batzorrian eman zian esplikazioak eta aztertu zian, eta batzorriak eman zuen irizpen bat, eta irizpen hori trasladatzen zako udalbatzai. Baina gai guztietan izaten den bezala. Eta horren, udalbatzak nolabait jakitun geha gai horren inguruko esplikazioen gainean, eta horren batzorretik datorren irizpen horren gainean aldekotasuna edo kontrakotasuna agertzen dugu. Ez da batzorrian emandako debatia eta eztabaida truke hori emanda dago, izan zen irizpenaren oinarri izan daigun, eta hona datorrena da irizpena bea. Batetik hori, eta gero bestetik bigarren galdera, hausnarketa edo indezuna, ez dakite baloratzen nik ez dizut erantzun egokirik emango hain momentuan, neuk. Baina dozen kasutan, hainbat aldiz komentau izan dugu, ez? Batzordietan da parte hartzia bermatuta bado, gero kontua da, batzorde horietan, askotan, hartzen dian posizioak noaino eramaten dian, noainoko rekorridua dakaen, rekorrido horrekin ados ez egotia eta ondoren alegazio bidea eta hartzia, horrean, bide guztietan presentzia beha, ez dakinik, hausnarketa bezala esaten duk ere hau, baina esan hausnartu igual, modu orokorrauan hausnartu beharko dugu. Eta danon honeako gabiltzan horretan, nik uste, hori askotan komentau izan dugu, nik uste hemen udaletxe bueltan gabiltzan danok gabiltzala pentsamendu horretan, ezta? Eta danok gatozen nian parte hartzea gatoz danentzako honenan bila. Naiz eta posizio ezberdinetatik etorri eta batzuetan posizio ezberdinak defenditu. Eta Jon, zazpi urte behan du, segun zein galdetzen diozun, 25 ere entzun izan dute, 25 urte behan du ere bai, baina, edozen kasutan, gera gaitxezen hori, abiatu gaitxezen, egin dezagun, eta urrengo 2 urtiak,
eta hauteskundiak etorri arren, hauteskundiak askotan izatea eten, gauzak eta geldiarazteko, baina bere kapazitatea eta modua dakon, danon artean eten hori eman ez dadin, eta bilatzen den bidetikan jarratxu izateko ez da. Eta gero zeuk esan dezuna, herri botatzia da elemento bat, baina ez da hori helburua inundik inoa. Hor, helburuak beste batzuk izan behar dira, eta zori honez edo zoitxarrez, hor markatu geinkezen helburu asko gure gainetikan ongo dira. Dalako eremu oso nola esan, interbenitxu esan digun, ez da? Hor dakau kostaz, hor dakau puertos, hor dakau ura agentzia, esate bateko semaforotikan, semaforoa, oain indan azkenengo semaforoa, 80 metroko tramo baten boladizo bat ateatzia ikusten da ixa pekatu mailako ekintza bat, Goroko instituzioetatik, eta gero, Bilbotikan edandioa 7 kilometroko boladizo bat etxen da errekaren gainean, ez? Bueno, olako gauzakin ere txoketzen dugu, ez? Baina helburuak jakina reinar baino haundixauak dira. Erki, beraz. Joseba, barkatu. Bai. Txosten juridikorik egin da, honenengo? Bai. Jasoko duzu, erantzunekin batea. Bai. Beraz, Debako eta Mutrikuko udalen artean, Debaibaiko estuarioaren garapenerako lankidetza hitzarmenari ipinitxako alegazioa ezestatzearen aldeko bozkak, eta ondoren estuarioaren garapenerako lankidetza hitzarmena behin betiko onartzearen aldeko bozkak. Hola, ez da. Zer ez? Esan txak, ba? Ez bozketa bakarra proposamena 2 puntu ditu. Lehenengo alegazioa erantzuna, hirigintza zerbitzu prestatu duena, eta bigarren puntua hitzarmena behin betiko onartzen. Baina erabakia bakarra da. Bale. 2 por 1 indegu horretan. Zalantzari baldin bat zegoen, lando gila. Venga. Zigarren puntuan dakau, Gipuzkoako Ur Kontsortzioaren eta Mutrikuko udalaren arteko uraren ziklo osoaren kudeaketa agindua eta ura arautzen duen lankidetza hitzarmena. Honen inguruan, aipatu Gipuzkoako Mutrikuko udalak, Gipuzkoako Ur Kontsortzioai 2003an, ondo nabil? Bai. 2003an intzion uraren ziklo osoaren kudeaketa eman. Nolabait, udalak eramaten zuen uran prozeso guztia, ura ekartzen zuen, ura banatzen zuen da ura kobratzen zuen, nolabait. Eta prozesu oso hori eman zion Ur Kontsortzioei. Eta arrezkeo, udalak lan horiek ez ditu hartzen eta hartzen ditu kontsortzioak. Ura ekartzen dugu, mendarotik ura ekarri, uran herriko etxietan eta banatu, eta gero horren kudeaketa ekonomikoa egin, ezta? Udalak beraz, lagata daka zerbitzu hori. Zerbitzu hori oso hori etxen da 10 urteko hitzarmen batien jaso, 2003an nintzen lehenengo aldiz, 2013an berritxu zen, eta 2023an tokatzen zen berritzia. Parkatu, 2023 amatxutakoan tokatzen zen berritzia, 2024an. Beraz, 10 urte horietarako etxendia kalkulo ekonomiko batzuk, uran fakturazioa oinarri hartuta, eta 10 urteako saldo bat hartzen dugu udalak, diru saldo bat. Eta diru saldo hori izaten da, sariak
zaintzeko, obrak etxeko eta hobekuntzak eta planteatzeko, ezta. Kontua da, sinatutako azkenengo hitzarmeneko saldo hori agortu indala, eta hondik falta dela urte terdi hitzarmenan indarraldirako, ezta. Orduan, hitzarmen berrixa iatu aurretik urte terdixan saldo gabe gaudenez, azpiegitura obraik eta mantendu obraik etxeko saldoik ez dakaunez, soluzio ekonomiko bat edo bilatu bihar egoerari, eta holakotan etxen dana, ez da kontu berri bat, ez da izan sortu dan arazo bati pentsautako soluzio bat, da ohizkotasunez jokatzen da, hainbat herritxan ere berdin pasatu izan dalako lehenu ere, etxen da, nola bitxeko guri eskatzen zaku konpromiso bat 24an ere jarraitzekua ur kontsortzioekin, eta orduan 2024an aktibatuko litzatekeen saldo berrixa, etxen da aurreatu eta ja eskuragarri euki. Harta, oandikan hitzarmena indarrian den hitzarmenaren urte terdi hontan burutu biharreko obrentzako saldo eskuragarri bat ongo litzake. Orduan, gaur eskatzen zakuna da, idazkaixak gauza obioik esaten espadu bentsat, gaur eskatzen zaiguna da, konpromiso hori berrestia 2024an ere ur kontsortzioekin jarraituko duguna. 24an ze pasatuko da, 24an daudenek erabakiko dugu, eta hori ere hola izango da, baina nik uste nahiko garbi dauela ur kontsortzioa dela uraren kudeaketarako udalaren aukera erreala. Hortik kanpo oso zaila izango litzateke mutrikuko udalantzako uraren kudeaketa oso horren, hau da, ura ekarri, ura banatu, instalazio guztiak zaindu, horren kobrantza beharko duke, gaur egun ez dakaun kapazidade bat, ez da. Horrean, beste gabe ekartzen dana, hoxe da. Konpromiso hori agertzia, 2024an ere hor kudeaketarako kudeaketa agindu bat ematia, eta hori arautzeko lankidetza hitzarmen bat onartzia. Jon, teño... Bai, zeuk ere esan dezun bezala, guk ere uste beu, gaur egun uraren eta saneamentuaren gestioak, suposatzen doan, volumena eta komplikatuzuna, hori gudalak baino, ur kontsortzioan bidez modu egokiagoan kudeatu aldela, eta gu horrekin beti alde ongea, bere momentuan 2003an edo 2000an edo proposatu zen duenean sartzea ere, gure aldeko jarrera azaldu gendun orduan ere, baina egisa da orduan, 2003ako ur kontsortzioan sartzeko, badostu ziala horrelako inbertsio batzuk edo ekintza batzuk, eta gauzatu dianak, eta batzuk oso onurogarriak izan dira, hor daukau arazte gisa ere ez, eta beste bat azpiegitura indianak, nik uste aurrepauso asko mandiala, baina da nodak egun bezala, eta lehen udal kudeaketan berri eman dezunean ere, Rubenerek ere aitzatu dozu zer, badakau pekatu bat, eta da Zubixa plaza. Zubixa plazan, sekula ez gendun arazorik euki, hor bazo zen txurrukatarrak alkateziala, ondela 200 bat urte edo egindako saneamentu sistema, galeria bidezko saneamentu sistema, indikan mutrikuko beste inbaldekutan mantentzen dian galeria ondixak. Sistema horrek ondo funtzionatzen zoan, nik ulertzen den modernizatu behar zala, eta eguneratu behar zala, baina orduan izan kalkuluak eta azterketak erakutsi dugu ez ziala egokiak izan. 5 minutuko zaparrara eder botatzen den momentuan, Zubixa plaza inundatzen zaku, behin eta berriz, urtean egin bat alditzan. Dano saiatu geha hor zerretzen, legaldi ezberdinetan, badakitz ez dakala soluzio horrazik, ez dela honezkeo egin da gozan. Baina hitzarmen hau berritzeko momentuan, igual momentu egokisa izan altzan, ur kontsortzioekin danok elkartu eta danok adostasun baten, aldanik eta indar gehixen nahin eta soluzio bide bat edo jartzeko. Lehen Rubenek azaldu dugu, ingenieritza kontratatu nahi dela azterketa bat eitzeko, eta bilera bat egintzen duela ikusi dugu sare sozialetan, argazki ikusi dugulako,
baina izan behar da, ingenieritza enpresa hori kontratatzia ez dela bilera hortatik atera, eta ez da ur konsortzioan konpromiso bat, da udalak bere kabuz, soluzio bat edo, herri mailai soluzio, azterketa orokor bat egin da, soluzio bide bat edo, topatu nahi xan edo, alegin horretan udalak beak kontratatuko dugu ingenieritza enpresa hori. Ez da konpromiso bat edo atea sakona ur konsortzioai, edo konpromiso bat ez dakit azterketa bat eitzeko, edo inbertsio batzuk eitzeko edo hori, baizik eta da udalak pixka desesperazioan, bere desesperazioan, eta jakin ez da zela jokatu, ingenieritza, eta ondo irutzen zaku, gure horren aldegoz, hor gauza asko naztatzen dialako, bado etxeko, guren eta saneamentua, eta besta gauza bade uri urak, eta momentuz danak sistema berdinetik dihoaz, eta orduan euri zetzen doanien, dana kolapsatzen da, eta berez euri urana udalan ardura da, eta badakigu gauza komplikatu dela, ez dela soluzio erraza, baina guk ondo ikusten baldin bado bere ingenieritza hori kontratu eta azterketa hori eitxia, baina uste dugu danon artean ahalegin handixen behar deula, presio handixen behar deula, eta ur konsortzioan aldetik konpromiso senduago bat ere lortu behar deula, hor, bihar bezalako obrak egin, eta behintzat soluzio desberdinak behintzat saiatu, ez dakit, inok ez dakit igual erantzun garbi bat zindan egoera horrentzako soluzioa, baina behintzat saiakerak egin eta soluzio bidea behintzat jartzeko. Bueno, gu konpartitzen dugu, ez bai alkateak egin dituen azalpenak eta bai jonek pizkate gehitu dionak. Ez da entzuten? Bai, barkat. Bueno, vale. Konpartitzen dugu, udalak nolandaka zerbitzu hori lagata, ze 2003-tik, bai, 2003-tik, eta, eskumena udalaren jarraitzen du izaten, beti ere, hitzarmen honek berrizten diazen enean. Lagaitzen du edo momenturen baten erabaki dezake ez ustea. Gauzia da, gaur egun, zoritxarrez, ze aukera daukagun. Gu konpartitzen dugu, hori momentuan aukera reala hoize dela. Orduan, jonek pizkat zehaztu du, eta Rubenek azaldu duen obren inguruko, Zubisa plazako obren inguruko datuak, eta, detaiekin jarraituaz, jonek azaldu du, presioa egin behar geniebla momentu hortan. Ez da ideia txarra, presioak egizu sartzea, eta, presio hori egin beharko da. Gauzia da, mutriko udalako zer dauka presio hori eragiteko. Hau da, gu benetan, gure ustez behintzat, benetako presio bat egiteko, uki behar dugu aukera guk zerbitzu hori bere ganatzeko, udal bezala. Esateko, hau da dakaguna, eta baina hortako, prest egon berrea hortako, prest tekniko, prest, ez dakizen baden bora eramango ziguli guke, prest egotea. Ezinezkoa dela? Ez da ezinezko izango. Hain zuzen ere, kontuan izan da, hemen, hitzarmenan agertzen da, Gipuzkoako Udala azkenean da, kapital publikoko erakunde bat, baina hau ez da gertatzen toki guztietan, toki batzuetan pribatua da, eta guri, talde bezala, uraren privatizazioak eskatzen gaitu. Orduan, eskumen hori, dudai gabe, eskumen hori udala behintzat eukien behar du. Eta olako erabaki bat hartzeko, behar bada, igual denborarekin igual prestatu algea gure ganatzeko eta ustezko privatizazioa bati aurre egiteko. Orduan, saiatu behar gehala, Zubisa plazako dudari gabe, saiatu behar gehala. Presionatzeko erramenterik ez badaukagu ere, behintzat argumentazioarekin eta ardurak banatzen. Karo, uriko urak naztatuta doz saneamenduko urakin. Hori da gure pekatua. Gure pekatu eta hainbat herrixatakoa. Baina, konpartitzen dugu lanketa hori egin behar dela, eta da, arazo larri bat errepekatu da naia, 3-4 aldiz, eta zehoz egin behar da. Eta egoerari txarrenean, Gipuzkoako Ura ez bada ipiniko, Gipuzkoako Ura ur konsortzioa. Ez badu ezer egingo, bazakiz udalek egin beharko du, baina zehor egin behar da. Hor, Zubisako arazua konpondu egin behar da. Beraz, hori xe. Lehen komentatu duten moduan, hitzarmen honen helburua da finantzaketak, hau da, ur
uraren ziklo osoaren finantzaketarako hitzarmen bat dago, ezta? Hitzarmen ekonomikoa. Jonek esan den bezala, 2003-tik onutz hainbat inbertsio burutu die herrixan, eta horiek neurri baten adostutakoak izan dira, lehentasunak eta ipinitxakuak, eta bar, eta batzuetan udalak ur kontsortzioei presio modu bat edo inda, igual, finantzaketa udalan kontura bakarrik izan gabe, udalan kontura eta ur kontsortzioaren kontura finantzatzeko hainbat kontu, ezta. Hemen ere, gai hontan ere, Zubiagako plaza, lehen Rubenek ere aipatu dugu, ezta, baina nik uste danok ikusten dugula, eta urteetako arazua izaten ari da, soluzioik gaur artean etzako topatu, eta ingenieritzaren kontu hori azken baten da begi berri batzuk, soluzio berri batzuk bilatzeko ariketa bat. Azken baten, guk ur kontsortzioei eskatu zizan ja urtebete, urte terdi izango da, eskatu zizan azterketa bat etxeko egoera, inguru horrena, baina ez da ginipa. Iruditzen zaku, gauden momentuan egon da, eta guztuan berriz ere, 5 minutuko euri jasa bat etxen badeu, eta berriz ere bete biharrolin bezaku, hor bihar deula begirada berri bat. Begi berri batzuk, jende berri bat, eta proposamen berri batzuk biharko ditugu. Eta gero, proposamen horra ados, Jon, proposamen berri horien finantzaketarako, igual ur kontsortzioei presio baten beharko dixau, eta gauza bat oso importanti hemen. Arazua, nundo arazua? Nik hor botako txut, gauza batzuk. Arazua do sarian, baina saria zeren saria? Sanamenduaren saria, ala euriuren saria. Sistema unitaizua dakau. Porcentajiak, zeuk esan dizu, arazua sortzen da 5 minutuko zea hortan. Hori ur kontsortzioak esan gero, ni saria, nire saria funtzionatzen deu, normaltasunean. Zuen sariak ez du funtzionatzen, baina sare bateratua da. Gai komplexua da, baina edozein kasutan iruditzen zat, eta hor ados Jonekin, geuri ere momentu baten tokatuko zaku ur kontsortzioare presionatzean nolabait hor biharko deun soluzioan parte hartze zuzena eukitzeko eurak ere. Ez izatia bakarrik udalaren salduaren kontrako inbertsio batzuk, ezta? Hor lanen biharko dugu, hori ados. Eta gero dakau hor, beste elementu bat, azterketa fasian ari dana, ura agentzia, bakizue, ura agentzia ari dela, Mijoako saneamenduaren proiektua berregiten. Eintzoan berrikuntza bat, eta oain berriz ere, berritxu zuena berrikusten ari dira, haintxusen ere, Mijoatikan ekarri behar dira zen ur zikinak, sistema unitaixo hortzatikan sartu behar dialako, baina ez da egoki, ur ez egokisa dialako sistema unitaixo hortzatikan bideratzeko, orduan beste alternatiba batzuk aztertzen nahi dira. Eta beste alternatiba horiek ere nahi dira honekin, hemen, Zubixa plazan, dakaun, arazuekin harremanetan ipini, bateako soluzioa besteako lagungarri ere izan daitxekelakoan, ez da, Ruben? Uste hor gabiltzala edo hor dabiltzala bintzat. Eta hor pixkat ingeniaritza horrekin beharko duguna da, lehen ere bere ingeniaritzak goinek geizki espalin badin, 2000 urtean nintzoan txosten aura heldu, eta han ere markatzen zigun lan batzukin bihartzeala, SR2, SR3ko pluvial guztiak, eta hortik handatu zen regatak hartu, eta Saturrenako Mijoei beira bixaldu, 2000 urteko proiektu bat, 2022 izan ez da ikutu eta ez dakit ikutuko dan ere, pixkataz horrek aztertuko dugu zer lan inbiar danak, ez? Sasoetan egiten zen inka baten inguruan, amulatu xoparien hartu urroie guztiak, eta Mijoa ibaira ere eman, aztertu beharko dira horrek, egin, nola egin, edo beste bide batzuk hartu beharko dian, azken finean, azkeneko urtietan ere egin dian, erdego kalen egintzan edo trampakalean egintean obratan ere,
ez da egin sanamentua unitexuan mantenitzu da berdin, nik uste dut pixkat, igual ari begira, arek esatezuan ez urak endin beharko liake lortikan, baina espalin badiak entzen, azken finean zuk arazo berdinaz oso mantentzen. Orduan, ingeniaritza honekin beharko dana igual, aztertu eta bideratu, ze viabilidade dakan are ematea, edo gaur egun ze proposatzen duen, 20 urte behan dugu, ze proposatzen duen, daukagun sanamentua esku artean ukitxa. Uste hori izan beharko litzakela, ingeniaritza horrekin beharko lukein lana. Eta amaitzeko hitzarmenian jasotzen dira obra batzuk eta jakina, holako zerbitzuak ematen dira zenean, udalak lagatzen ditunean, mankomunidadeekin berdina pasatzen zaiku garbitzasun kontuetan, ezta? Udalak ematen du zerbitzua eta gero pixkate ente autonomo holako udalak galdu etxen du eskua horretan, ezta? Eta bere zerbitzu bat dana, eskumen aldetik beria dan zerbitzu bat nolabait galdu etxen du. Eta askotan zaildu etxen dira, erabakiak hartzeko, talentasunak ipintzeko zeak ez da. Baina, eskumena propioa danez, guk beti hitzarmen horren baitxan, beti eukiko dugu aukeria, gure herriko aktuazioak, inbertsioak eta horredanak, guk nahi ditugun, beti ere modu adostu baten, guk nahi ditugun eran antolatzeko eta zehatxeko, negoziatzeko, ez da, diru kontuak. Bihar bada, urrengo 10 urtietako ur kontsortzioaren helburua izan lehike ura herrira ekartzeko zeadanak oditeri guztia berritzia izan lehike, beak hor galera gixen hor eukidezakelako eta horrean bere komenintzia akaso hori izan lehike, ez dut uste hori danik, ze hori jadana berritxuta do, baina hori izan lehike, eta gure interesa beste bat izan lehike, adibidez, aski agai soluzio ematia. Horrean, bateako edo besteako dedikatzen diazen diruak eta horrek negoziatu beharra do, eta guk geure tokisa hartu beharko dugu, baina guztiarentzat ere, oinarrizko izango litzake, gaur hona ekarri deun hitzarmen honen onarpena. Askotan, etxebizketan bueltako guztiari buruz, da gero hitzarmen astu itxentzako. Eta hitzarmena da gaur egun hona ekarri deuna. Erki, gai hau da, gai bat luzio dana, eta emango diguna handikan ordu askotako berriketia, eta hartu keulan gai. Galdera bat, bakarrik. Ingurumen mehatxu bat sortuko balitz, uraren zikloarekin lotuta dagoena. Adibidez, egoin dakau, prentzan agertu da, Mendaroko poligonora sartzeko bide hori, nolan akuifero batzuk mehatxupean ipinal dituen. Hor, Mendaroko udalak, bebai, eskumenak ditu zerbait esateko... Bueno, karo, barkatu, kasu hortan, zein izango litzake arduradun, ur agentzia edo ur konsortzioa? Nik enteitzen dut, ur akuiferuak eta dian aldetikan, hori ur konsortzio eta udalen gainetikan dauela, ez da. Horangoa ingurumena edo ur agentzia izaten da, ez da, uran kudeaketan, guri bintzat ur agentziak, ez da zikusi honekin, ez daka honekin zeik. Erki, bosketa pasatuko ea? Ni azten itxungo nahi parte detelako alderdi baten, orduan etxo eta azten itxu. Erki, beraz, ur konsortzioaren ziklo osoaren kudeaketarako kudeaketa egindua eta ura arautzen duen lankidetza hitzarmena onartzearen aldeko bozkak? Beraz, aldeko 10 botokin. Onartuta. 7. puntuan dakau, ekainaren 20, refuxiatuen nazioarteko eguna, erakunde adierazpena, EH Bildu alderdiak aurkeztua. Ainizek emango digu horren berri? Bai, bueno, EH Bildu alderdiak aurkeztua, baina ez da gure mozio bat, eskaeria jauzan udalea, guk aurkeztu dugu, baina eskaeria jauzan udalea zehar errefuxiatuekin elkartetik.
Badakizue ekainak 20an nazioarteko errefuxiatuen eguna izaten dela, eta horren baitxan ekimen desente antolatu deuen, eta bat izan da, horixe, udaleta beuren idatzia ubixaltzia onartzeko. Orduan, beuren izenean irakurriko dut. Ekainaren 20a errefuxiatuen nazioarteko eguna. Erbestea etengabeko konstantea izan da gizateriaren historian, baita gurean ere. Gu ere erbeste izan ginen, eta gaur babes izatea dagokigu. Irmoki sinisten dugu errefuxiatuen eskubideetan eta harrera integrala eta duina emateko konpromiso hartzen dugu. Orain, erbestealdiaren eta aterpearen bideak irauli egin dira. Gure erbestearen memoriak laguntzen digu gaur egun gerratik, indarkeria politikotik, genero jazarpenetik, ingurumenaren degradaziotik eta bizitzaren prekarizazioetatik iesi doazen pertsonekin empatia sentitzen. Azken urteotan, gora egin du Euskal Autonomia Erkidegora nazioarteko babes bila datozen pertsonen kopuruak. Bai eta Europako beste herrialde batzuetara bidean gure lurraldetik igarotzen direnen kopuruak ere. Pandemia gora bera, 2020an eta 2021an Euskadik 4.809 asilo eskatzaile jaso zituen. Hortik 142 emakumeak ziren eta 117 adingabeak. 2022an nazioarteko babesa behar duten pertsonen fluxuak berraktibatzen ari dira. Aurtengo urtarriletik apirilera bitartean, ia 1.287 eskaera erregistratu ziren. Hau da, 2021 osoan aurkeztutakoaren 175. Kopuru horri gehitu behar zaizkio, Ukrainiako gerratik iesi iretsi direnak. Eta 2001/55 zuzentaraua lehen aldiz aktibatzeari esker, aldi baterako babeserako mekanismo espezifiko bat eskura dutenak. Euskal Autonomia Erkidegoa, beraz, iheslarientzako igarotze eta iriste leku garrantzitsua bihurtu da. Euskadin geratzen direnen kasuan, dutenen onarpen eta aintzatespen urriak baldintzatu egiten du, haien gizarte inklusio albideratuko duen eskubide eta zerbitzuetarako sarbidea. Eta horrek, pertsona asko zaurgarritasun handiko egoeratara bultzatzen ditu. 2020tik 2021 bitartean, Espainiako estatuan nazioarteko babesa aitortu zitzaien pertsonak 7% baino gutxiago izan ziren, eta Europar Batasunean berriz 30% baino gehiago. Arrazoi humanitarioengatik, bizilekua baimentzeko bidea Venezuelatik datozenei ematen zaie ia modu esklusiboan. Bide honek dokumentazioa eta gizarteratzea errazten ditu. Naiz eta eskatzaileak ez diren errefuxiatutzat hartzen. Ondorioz, nazioarteko babes eskaera ukatzen zaien pertsonak gehienak, zuzenean irregulartasun egoerara igarotzen dira. Lana izatekotan berehala galtzen dute. Harrera sistemaren parte baziren, azkar ateratzen dituzten bertatik, 15 egunetan, alternatiba juridiko eta sozialik gabe. Egoera horrek eragin handia du udaleko gizarte zerbitzuetan eta migratzaileen kolektiboari eta gizarte bazterketa arriskuan dauden pertsonei lotutako beste gizarte erakunde batzuetan. Mugei, nazioarteko babesari edo atzerritartasunari dagozkien politikak estatuaren eskumenekoak badira ere, berehalako premiak tokiko erakundeetan kudeatzen dira. Hala nola benetako harrera ematea eta integrazioa eta elkarbizitza aniztasunean gauzatzeko aukera. Autonomia Erkidegoak gizarte zerbitzuen arloko eskumena du, eta euskal aginte publikoak dira pertsonen eta horiek osatzen dituzten taldeen askatasuna eta berdintasuna eraginkorrak eta benetakoak izan daitezen baldintzak sustatzeko eta oztopoak kentzeko neurriak hartu behar dituztenak. Xede honetan, hiriek eta udalerriek funtsezko zeregina dute. Horregatik guztiagatik, Mutrikuko udalak honako hau eskatzen dio Espainiako gobernuari. Nazioarteko babesa aitortzeko estandarrak berma ditzala, Europako gainerako demokrazienekin bat etorriz. Pertsona guztien asilo eskubidea ziurta dezala, hauen jatorrizko herrialdea edozein dela ere. Ukrainiako krisiak agerian utzi du, borondate politikoa dagoenean, nazioarteko babesa behar dutenak hartzeko mekanismoak egon badaudela.
Nazioarteko babesa eskatzen duten pertsonentzako harrera sistemaren malgutasuna eta iraunkortasuna ziurta dezala, pertsonak ardatz dituzten gizarteratze prozesu eraginkorrak bermatu ahal izateko. Gure herrialdeko gizarte eta lan eremuko aldaketetara egokituko den sistema bat. Behar bereziak dituzten pertsonei arreta emateko bitarteko egokiak izango dituena. Eta aldi berean, pertsonen aniztasuna kontuan hartuko duena. Besteak beste, generoari eta sexu joerari dagokionez, erlijioari eta kulturari dagokionez, adinari dagokionez. Tratu berdintasunari eta diskriminaziorik ezari buruzko lege integrala onar dezala, eta tratu berdintasunerako eta diskriminaziorik ezerako organo independiente bat sor dezala, diskriminazioaren biktimei arreta, laguntza eta erreparazio emateko baliabide nahikoekin, eta izaera eta eremu desberdinetako politika eta eragile diskriminatzaileak behatzeko eta haietan eragiteko ere. Gizaki salerosketaren biktimak babesteko eta laguntzeko lege integrala onar dezala. Eta era berean, gainerako administrazio publikoekin koordinatuta eta bere eremutik, Mutrikuko udalak honako konpromiso hauek hartzen ditu. Etxebizitza soziala eta gizarte, hezkuntza, osasun eta kultura arloko baliabideak eta dirulaguntzak eskuratzeko erraztasunak ematea, nazioarteko babes premiak dituzten pertsonen eta berrigabeen zailtasunak aintzat hartzen dituzten irizpideak ezarriz, egoera bereziki ahulean dauden pertsona kontutan hartuta, hala nola, genero arrazoiengatik, jazarpena jasatzen duten eta indarkeria matxista jasatzen ari diren emakumeena. Gizarte prestazioak eskuratzeko irizpideak ezartzea, horien lorpena erraztera begira, eta ez prestazioak etetera bideratuta. Esate baterako, jatorrizko herrialdean lortu ezin diren agiriak edo Espainiako estatuan ez dauden senideak salbuestea, izapideak arintzea eta komunikazioa hobetzea. Enplegu bilaketa aktiborako sarbidea erraztea, prestakuntza egoki, publiko eta doakoaren bidez, bai tokiko hizkuntzak ikasteko zein etorkizunean enplegua lortzeko aukerak hobetuko dituen prestakuntza jasotzen jarraitu ahal izateko. Osasun mentaleko arreta sarerako edo lan psikologikora zuzendutako taldeen parte hartzeko sarbidea erraztea, bizi izandako egoera traumatikoetatik errekuperatzen laguntzeko. Diskurtso diskriminatzaile eta xenofoboei aurre egitea, prebentzio eta monitorizazio neurriak hartuz, eta integrazio, bizikidetza, berdintasun eta diskriminaziorik gabeko planak eraginkortasunez diseinatu eta implementatzen direla bermatzea, administrazioaren maila guztietan ikuspegi komunitariotik eta beharrezko aurrekontu esleipenarekin. Tokiko biztanleei zuzendutako sentsibilizazio ekintza gauzatzea, errefuxiatuekin eta migratzaileekin batera, gizarteratzean eta elkarbizitzan eragiteko hala nola zurrumurruen aurkako estrategien bitartez. Diskurtso arrazista eta xenofoboen aurkako jarrera irmoa izatea. Diskurtso politikoek inmigrazioa instrumentalizatzen ez dutela eta gorrotoaren bidez gizarte haustura sustatzen ez dutela zainduz. Zerbitzu publikoetan diskriminazioaren eta tratu desberdintasunaren biktimei arreta ematea. Eta azkena, memoria historikoaren balioa azpimarratzea, duela ez hainbeste, gu ere erbeste izan ginelako. Orain babesa izatea dagokigu. Hau irakurri dau, hau aiau zanean, handikan Melillako zarrazkixa gertatu gabe zauan, baina, nik uste aipamen bat ere, honekin gaixakin lotuta dut, aipamen bat, berezi bat ere mezidoala. Eta, beste egunean, Moian, kulturartekotasun taldiak bultzatuta, elkarteratze baten gendun Melillako zarrazkixen kontra. Erki, Jon, teñugo, ondoren. Bai, hain dizek esan dan danakin ados, egisa da gu ere izan ginen guk ere, gure herriak ere euskaldunak ere auki behar zen gondula beste gari baten kanpoa joteko biharra, eta errefuxiatu izara izan zuten, gure itxona monak eta Europako hainbat, eta Ameriketako hainbat lekutan edo hartatu izan zituzten.
eta modu egok izan gainea askotan gehienetan izango nuke, eta orain guri tokatzen zaku, beste bai gerra edo bestelako egoeratatik bilezi datozenak, babes bila datozenei edo berantzun egoki bat ematen. Egisa da, mozioan edo testu honetan, zeharra proposatutako testu honetan, izaten den eguneko 89ak nik uste eta gozela, eta horrela dala iruditzen zaku ere, eta danok egin behar deula erantzun egoki hori ematean aldeko alegin bat, naiz eta eskumenak estatuarenak izan, gehienak, batez ere refuxiatuen arloan, danok uste, administrazio guztiok elkarlanian ere, bakoitza bere aldetikan, bere alemenan arabera ere, ekarpen egin behar doala eta laguntza eskaini behar doala. Hori izan da, hemen puntu bat badago guk, beste eguna oso egok ikusten edo, eta euskerakoan ez da horra mestigartzen, baina jatorrizko testu erderazkoa da, eta irakurri dut nik erderaz ere, eta bai azaltzen da, garbisa edo esango dugu, udala izkatzen zakuena da, bai etxebizitza sozialak eta prestazio sozialak sortzeko, errefuxiatu hauei laguntza eskaintzeko. Eta guk puntu honekin, nahiko kritiko gera, iruditzen zakulako, espektatiba faltuok ere sortu handitxugula. Azkeneko zuko egon duen Ukrainiako refuxiatuen krisialdi, hasierako bun horiok egin duen ere, eta hemen mozio bat onartu zanean, Ukrainiari buruzkoa zan kasu hartan, baina beste gainontzeko ere luzatu alda. Guk esaten genduen, gure txikitasunetik, udaletxe ez, 5.300 biztanleko herri bagera, gure txikitasunetik ere, gure ekarpena egin dezakegu, gure aldea ere aportatu dezakegu, eta hasierako gesto bat baldin bada ere, guk proposatzen genduen, etxe bizitza bat behintzat, familia bat behintzat, gure mailan, gutxienez bat, alegin hori itxeko, konpromiso hartzeko, gure herrizan babesa emateko. Esan egok ikusi, eta azkenean hori testutikan kanpo geratu zen, eta pixkat orokortasun hauan jarri zen, behar bada, eraztertuko dugu edo horrela, guk konpromiso txikixak, askotan haundira juten geha, eta konpromiso txikixetatik iruditzakun lanien hasi algeala, orduan, esan ikusi, eta esan jaso horrela, eta hemen aldiz, puntu hori iruditzen zaku, gauza txiki hasi barnean, dijoela zuzenien haundira, eta udalei eskatzen zakuena, euran eskumena ez danean, euran ardura zuzena ez danean, prestazio sozialak sortzeko kolektibo honentzat, eta kolektibo ez da laukatu, kopuru importantetaz ari gera, etxebizitza sozialak eskaintzeko, eta bar, hor konzita izan berga, zertako daukagun gaitasunat eta almena, ez. Eta, guk esaldi honen redakzioa ez dugu oso ondo ikusten, irutzezako beste modu batea formulatuta egon bazan, arazorik ez gandu laukiko, horregatik abstentzioa egingo geha, nahiz eta esan duten bezala, testu honen 89%-akin ados gozen, ez da? Horixe. Gure partetik, mozia berez oso ondo eraikita dago, bi ataletan, azalpenetatik hasita, hor parrafo nahiko esanguratsu bat, non aipatzen da, gaur egun gerratik, indarkeria politikotik, genero jasarpenetik, ingurumeneran degradaziotik eta bizitzaren prekarizaziotik iesi doazen pertsonekin empatia sentitzen. Guretzako empatia hitza klabea da. Azkenean beste pertsona bat gu izan gaitezela, horrek bultzatu behar ditu empatia hori pizkate gaitasun hori garatzen. Bi ataletan dago, inizik irakurri duen bezala, alde batetik, eta aipatu den bezala, estatuko eskumenak dian horretan, zuzenki eskaera batzuk, oso zehatzak, eta ondo esarritakoak, Espainiako gobernuari, eta bestia, udalak zer egin dezakegun, gai honen udalak, eta administrazio publiko, pizkat berago dauden administrazio publikoak. Eta konpartitzen dut, jonen azalpenak, zentzuzkoa dira. Azkenean, nor hartaiatu gaitezke, gauza oso konkretu baten, espektatibak sortzeko. Direnak direla, behintzat, ahalmena, udal bezala, guk aldegun enean, behintzat, ahalmena erakutsi beharra daukagu. Hortan guretzako ez da un motibo bat errespetatzen dugu eta kontziente gara honek zailtasunak sor ditzakela, baina guretzako ez da argumentu bat, pizkat mozio honi atzera botatzeko. Beraz, guk gure babesa emango digu. Bozkatu dugu, beraz?
Beraz, ekainaren 20 errefuxiatuen nazioarteko egunaren erakunde adierazpenaren aldeko bozkak. Aldekoak, dio. Abstentzioak. Erki, beraz, aldeko 7 botorekin, da 4 abstentziorekin, onartuta. 8. puntuan, LGTBIQ+ arrotasunaren nazioarteko eguna, erakunde adierazpena EH Bildu alderdiak aurkeztua. Rubenek emango digu horren berri. Bai, zaldu marze. Ekainaren 28an LGTBIQ+ arrotasunaren nazioarteko eguna ospatzen da. Hain zuzen ere, 1999ko ekainaren 28an Stonewallen, New Yorken gertaturikoagatik. Data esanguratsua da kolektiboaren historioan. LGTBIQ+ kolektiboa xantaia eta jasarpen poliziaren aurrean matxinatu baitzen egun hartan eta hurrengo egunetan, beraien eskubideak imoki defendatuz. Beraz, ez da gutxi egun honek simbolizatzen duena. Ospatzeko eguna da LGTBIQ+ kolektiboen eskubideen alorrean eginiko lorpenak aitortze eta ikusgarri egite aldera. Baina ezin ahaztu dezakegu oraindik asko dagoela egiteko. Hau da, ospatzeko eta aldarrikatzeko eguna den era berean, jorratzeko dagoena mahai gaineratzeko egun ere bada gaurkoa. Cis hetero arau gaientzen den kulturan bizigaren heinean, sistema dominatzaile horretatik urruntzen diren gorputz, sexu, genero identitate eta desirak bazterrean daude. Hainbat dira utzi behar ditugun usteak, eta beste hainbat normalizateri utzi behar dioten normak. Hain zuzen ere, bazterkeriaren amaitzeko. Gaur egun, berdintasun fiktizio baten sinisten dugula bai dirudi. Aniztasuna onartzen dugula bai dirudi, baina ez, hainbat dira LGTBIQ+ kolektiboak pairatzen dituen bazterkeriak. Komunitate nagusien estigmazioa, saiakerak eta manipulazioak, medikuntzatik abiatutako patologizazioa, pandemiaren ondorioz areagotutako prekaritate egoerak, eskuin muturreko diskurtzoen areagotzeak, bullying kasuak ikastetxeetan, gorroto diskurtzoen eta erasoen gorakadak, kolektiboko kideak hirietara alde egin behar izatea. Guzti hauek LGTBIQ+ kolektiboak jasaten dituen diskriminazioaren eta egungo egoeraren larritasunaren zenbat adierazle dira. Honen guztiaren aurrean, ezinbestekotzat jotzen dugu instituzioek erantzukizun hartzea. Guztioi baitagokigu guztiontzako herria sortzea. Horretarako, politika publiko integral eta sendoak, perspektiba feministan oinarritutako zerbitzuak, babes kolektiborako eta autodefentzarako mekanismoak esartzeko bideak. Martxan jartzea da gure ardura. Estrukturalak diren arazoak erdigunean jartzeko garaia da. Arazo horien aurrean erantzunak ematea lehenetziz. Hildo horretatik, adierazpenetatik haratago, gure konpromiso politikoa zehatzetan islatu behar da eta horregatik Mutrikuko udaletik konpromiso hartzen dugu hurrengo aspektu hauetan. Bat, gure herriko LGTBIQ+ pertsonen bizitzen gaineko diagnostiko egin eta honetan oinarritutako ekintza plan integral bat abiatzeko konpromisoa. Bi, herri mailako ahulgune eta indarkeria fokuak identifikatu eta horien aurrean eragiteko baliabideak eskaini eta aldaketak bultzatzeko konpromisoa. 3. Ildo beretik, herri mailan sensibilizazio kanpainak bideratzeko konpromisoa. Sexu orientazioaren eta genero identitatearen adierazpen aniztasunaren buruzko kontzientziazio pizteko eta LGTBIQ+ pertsonenganako indarkeriaren adierazpen eta forma anitzeko buruz kontzientzia kritikoa bultzatzeko. 4. Mugimendu feministari jarraiki, lotune jabekuntza eskolatan, LGTBIQ+ kolektiboarentzako espazio eskaintzeko konpromisoa. Hauen beharrei erantzuteko baliabideak proiektuan integratuz. Indarkeriaren prebentzioa eta kolektiboaren ahalduntzea bultzatuz. 5. Indarkeria matxistaren moldaera honi aurre egiteko ikastetxeetara bideratutako sensibilizazio eta prebentzio programa espezifikoak bideratzeko konpromisoa. Eskidetza programa bidez,
Programa hau indartu eta osatzeko konpromisoa hartzen dugu. Hezkuntza esparruan LGTBIQ+ pertsonenganako indarkeriaren eta diskriminazioaren prebentzioan eta kontzientziazioaren aurre pausoak ematen jarraitzeko eta LGTBIQ+ haur eta nerabek babesteko. Eraso transfobo, lesfobo edo homofobo oro gaitzetzi eta halako kasuen aurrean salaketa publikoa bideratzeko konpromisoa. Indarkeria matxista egoera aurrean salaketare publikoa bideratzeko mutrikuko protokoloa praktikan jarriz eta guztiontzako herri seguru bat eraikitzeko beharrezko jarduerak bideratuz. Hala, herritarrei dei egiten diegu ekainaren 28an, bueltan LGTBIQ+ mugimenduak eta mugimendu feministak gure herrian antolatutako ekintzetan parte har dezaten. Guztiona da LGTBIQ+ pertsonen bizitzak egunerokotasunean bizigarriak izateko ardura. Guztiona da herri anitza eraikitzeko, guztiontzako herria eraikitzeko lana. Gaur arautik alteratzen diren horien bizitzak eta bizimoduak aldarrikatu nahi ditu. Gora ekainaren 28. Arki, Ruben, Jon, Iñigo... Bai, Rubenek irakurri ditzako mozioekin guztiz ados goz, zerbait gehitziarren edo komentatziarren esan oraindikan asko dagoela normalizazio bidean eitzeko, LGTBI-fobia kasu gainea azken aldixan nabarmen gora indeue, egisa da lehen baino kontzientzia geixo dola eta geixo salatzen dela eta geixo publiko eitzen dela ere, baina egisa da kasuak oraindikan hor daudela eta datuak nahiko kezkagarriak diela. Eta gero, mozioen uste ez dela egitetzen, baina beste termino bat azken aldixan edo pixkat modan edo, pipilan edo dauana da sexilioa hitza, batez ere herri txikisei dagokionez, herri txikizetatik hiriburuetara, hiriburu handizetara edo bereien bizitza modu lasaiago batean edo, askotan esaten da herri txiki infernu handi eta egoera horrek bultzatuta edo, askotan herri txikizetatik hirira salto eitxe hori edo, exilio hori edo, komila artean bultzatzen dela. Horregatik azken aldizan, behin da berrezaten duguna da, herri txikiztan ere badagola zerreina, lanketak eta inbiarra, eta guk hori oso ikusten dugu. Alare hor lehenengo puntuan esaten da, LGTBI+ pertsonen bizitzen gaineko diagnostiko bat egin, hemen esan diputaziotikan ondala pare bat urte egin zala diagnostiko hori, lurraldeko eragile eta kolektibo guztiekin elkarlanean, eta datuak eguneratuta daudela, osake hori hor dagola herri txar danen eskura, herri guztien eskura. Zoin dela pare bat egune honintzen herri txiki batek egin duan horrelako diagnostiko baten aurko esperian, eta egisa da bizio diferentik ez dela esaten. Esan nuke diputazioak indako diagnostiko hortan osatuago da, zabalago dela, eta herrikoa hango gauzatzuk aipatzen diela, baina ez dikoa asko zerarutzu. Osaken ibintzat espezifikoki diagnostiko bat itxierren beharra ez dut ikusten. Osa nik uste egin da dagoen horrekin, orokor horrekin, hor ematen diela pistak, eta horrekin ekintza plan bat edo osatu aldela. Eta gero azkeneko laugarren puntuan, lotune jabekuntza eskolaren aipatzen dezuen, espazio bat eskaintzea eta proiektuen integratuz, nik ondo ikusten dut, iruditzen zat bi kolektiboak, bai kolektibo feminista eta LGTB kolektiboa, gaina bai bata eta bai bestea gerotan hitzagoa da, bereen barruan ere gerotan aniztasuna handia do, baina egisa da azkeneko urtetan, bi kolektiboen arteko talkak edo sortu diala, edo interes kontrajarrizak, eta egon diala baduzela gai batzuk mai gainean oso konfliktiboak dianak, eta merezi doala nik uste dut patxadaz eta lasaitasunez eztabaidak eta sortzia, hausnarketak sortzia eta akordioak edo elkarlanak bultzatzea, hor dauz adibidez translegea, Madriden zelako istiloa sortu dan, kolektibo feminista eta LGTB kolektiboen hainbaten artean, ez danak, esan dut oso anitza dela, bi munduak oso anitzak diala, gestazio subregatuaren gaixere hor dago, beste horrek ere arantzazko daka, ez binarioen aitortza, eta beste hainbat gai badoz, konfliktibok edo dianak mundu feminismoaren arloa eta LGTB kolektiboaren artean, eta horrelako elkar puntuak eta hausnarketarako puntuak sortzia, interesgarria izan daitekela, bat ere errespetutik edo eta hitzen baldin bada ez da. Orduan, guk aldeko botua emango dizu. Gu baita ere aldeko boto emango digu, mozioak oso ondo deskribatzen du, gaia bere osotasunean eta benetan interesgarri iruditu zaigu, Jonek komentatu gehan osagarri, informazio osagarri hori, eta ez dakagu ezer gehiago gehitzeko.
Beraz, LGTBIQ+ arrautasunaren nazioarteko eguna, erakunde adierazpenaren aldeko bozkak. Beraz, aldeko 11 bozkarekin onartuta. 9. Kirol portuak erakunde adierazpena, Bildu alderdiak aurkeztua, egia esan, hau, ekarrien duen ekainean, puntu hau, ekainean eukiko zoan gaur ez dakan egunerokotasun bat, gaurkotasun esaten niko haien, baina ja gaurkotasuna gainditzuta daka. Baina ordo eta ekarren deu. Izaskunek emango digu horren berri. Nekatzen hasitxagoz da aldeten txukunden irakurtzen saiago nahi. Ekonomian garapen eta azpiegitura sailburuaren 2017 urriaren 19ko 5.330 aginduak aisialdiko ontzien titularrei amarralekoak emateko prozedura eta horiek erabiltzeko emakiden araubidea arautu zituen. Data horretatik aurrera, Euskal Kostaldeko hainbat portutako amarralekuen emakida prozedurak ireki dira. Azkenak, Donostiako eta Plentziakoak izan dira. Eta datozen hilabeteetan beste hainbat ere irekiko direla aurre ikusten da. Aginduak arauzkanpoko egoera bat erregularizatu eta eguneratu eta amarralekuak erabiltzeko aimena emateko prozedurak arautzea xede bazuen ere, herri askotan kezka eta egonezina sortu da. Horren adibide dira, egon diren salaketa judizialak edota tokian tokiko erakundeek herritarren handi jaso dituzten iritzi eta babes eskaerak. Udalei aditzera eman zaienaren arabera, aginduak herritarrengan ekarri duen ezina egonaren iturburua aginduaren 14. artikuluan ezarritako esleipen irizpideetan dago. Zuzenago esan da, zehaztu ez diren esleipen irizpideetan. Bereziki, ontziaren neurri zehatzak eta amarralekuko fingerra dira aintzat hartu diren irizpideak eta berdinketa egonezkero, zozketa izango da banaketa erabakiko duena. Hau da, agindu horren zehaztasun esak, kostako herriek itsasoarekiko duten lotura kultural eta historiko guztia ez ditu aintzat hartu. Biztanda bestalde, azken urteetan kirol portuak sustatzeko eta kirol navigazio bizi berritzeko aurrera eraman den egitasmoak desoreka sortu duela kostaldeko herri askotan. Aisialdirako ontziflota handiak eta gorantz doan eskaera maigabeak portuetako errealitatea guztiz aldatu dute. Kasurik lazgarrienetan, arrantza portu izatetik kirol portu izatera iritsi arte. Herritarrak agertzen ari diren ondo ezaz jabeturik, ekapeko portuen inguruetan dauden udalen nahia irtenbidea bilatzea da. Izan ere, herritarrak eta portuak gure historiaren, gure kulturaren eta gure nortasunaren parte dira. Gure herriaren historian, herri eta portua elkarremanda egon diren bizitokiak izan baitira, eta etorkizunean ere horrela izatea nahi baitugu. Hori guztia kontuan hartuz, Mutrikoko udalbatzari ondorengoa babestea eskatzen diogu. Portuak duen nortasun eta beraz, portuak gure nortasun eta beraz ondare moduan aitortuak izatea. Errekonozimendutik haratago, mendeetan gure herritarren bizimoduaren parte izan diren portua eta portuko zerbitzuak herritarren onurarako izatea. EKPri eskatzen diogu 5.330 aginduaren lanketa egiteko ekapeko portuak kokatzen diren udalerriekin eta bertako eragileekin batera egiteko. 2018 legearen 4. kapituluan jasotzen den portuko udal batzordea sortuz. Horrekin batera, itsaskostako ondare materiala eta inmateriala berreskuratzen eta konserbatzen duten ontziak lehenestea eta bertako herritarrek izan beharko luketen lehentasuna kontuan hartzeko ondorengo puntua jasotzea urrenez urren. 1. Herrian erroldatuta dauden herritarrak, errolda zaharrena dutenak lehenik eta gutxienez herrian urtebeteko errolda dutenak. 2. Eskualdeko herrietan erroldatuta daudenak, gutxienez urtebetez. 3. EAEko beste herrietan erroldatuta daudenak, gutxienez urtebete. Eta 4. Beste autonomia erkidegoetan erroldatuta daudenak, gutxienez urtebete. EKPri eskatzen diogu lanketa egitea, egokitzapen egiteko gardentasun irizpideak oinarri izan da eta EKPko portuak kokatzen diren udaleekin elkarlanean arituta.
Udalbatzarrak hartutako erabakien berri, ekonomiaren garapen eta azpiegiturako sailburuari eta Eusko Legebiltzarreko talde parlamentarioei helaraziko zaie. Bueno. Ez da erraz izaten olako testuak norperetxi ez da. Bai, oso txukun idatzi gabeko testu honek erdi txukun irakurtzen saiatzea. Bai. Erki, Jon, Teñigo. Bai, bueno, gure aldetik esan, gure ustez mozio hau goitxi datorren gauza bada, orokorra erre guztietan aurkeztu dana, baina guretzako mutrikuko errealitateari ez diona erantzuten. Mutrikun prozesu hori oain dela asko pasatu zalako, tinolako arazorik ezalako egon, eta mutrikun, hau pixkaldekuz kanpo irutzen zakulako zentzu baten mintzatez. Lehenengo bi puntuei dagokionez, guk uste dugu dagoeneko betetzen diala, kirolportuak herritarrenak badia, publikoak ere badia, eta herritar guztiek erabili ditzakete, gainontzeko ondasun publikoak bezala. Alkatian despatxu ere publikoa da, danona da, baina horrek ez da izan, nik ezin dut erabili, alkatiantzako edo ez, portua ere, abizau, bai. Polideportiboa berdina ez, erabiltzaileak azkenean, eta kirolportuak ere daka bere erabiltzaileak, eta ordaintzen dutenak beren tasak eta danalakoak, eta bere erabilpen bat araututa daukat ez da, baina publikoak badia, Richard Danonak badia, inolako zelantzarik gabe. Eta hirugarren puntuan aldiz, uste dugu guztiz legez kanpokoa dela, portuak udalaz gaindiko ondasun eta zerbitzuak dira, eta esan duten bezala edonorentzat daude irekiak. Eta lehiazkearen printzipioaren kontrakoa da. Hau da, ezin dugu zan mutrikuarra bakarrik, hau da, mutrikuarrak eta kanpokoak ezin da sartu. Hori gogoratzen naiz bere momentuan lanbideko lan eskaintzak atatzen gendunean ere, urteren baten edo saiatu ginen, ez da? Sartzean, mutriko bakarrik aldi aurkeztu, eta zeritzua rekursoak eta gauzak etorrezakun izaten markatu, baina mutrikuarrak parte, lan eskaintza publikoetan mutrikuarrak ere beste herrisetako lan eskaintza aurkeztu aldia, eta mutrikuko ere, kanpotarrak ere aurkeztu izango dira, hemen erantzeko zeu zerrau da. Jaurlaritzaren plazak dira, amarreak dira, eta hor lehia ateatzen dira, eta interesakanak aurkezten dira, eta aukeraketa bat etxen da, baina herrirako bakarrikan gordetzia edo behintzat, hor planteatzen da moduan behintzat planteatzia guk legez kanpoko ikusten dugu. Eta gero bai izan gai hau, Eusko Jaurlaritzako kirolportuako saila dekretu berri bat lantzen ari dela, badakizue, eta legebiltzarrien ari dira hori lantzen, eta EAJak eta PSOEk aurkeztutako mozio baten edo, ekarpen baten, eskatu da, arlo soziala, ikuspuntu soziala ere txertatzeko, kontutan hartzeko dekretu hori idazteko momentuan ez da. Prozesua ordoa abiatuta do, eta nik uste dut zainon beharko gala, ikusi arte Eusko Jaurlaritzak ze planteamendu dakan, ze proposamen etxen doan, eta horren arabera ekarpenak egin edo proposamen berrezak egin ez. Hor nik uste legebiltzarra dela hortako talderdi guztion ordezkari esakandoz, hortako lekua, ordan mozio hau irutzen zako aurreratzen ari dela, hori indikan ez dakigunean, ze zeintzutan plantatuko dan dekretu berri hori ez da. Prozesua martxan do, hausnarketa prozesu baten do, eta betorreko da planteamendu berri bat, eta ongo daukera ekarpenak eitzeko edo proposamen berri horren inguruan lantzeko. Eta horretxekan, guk kontra bozkatuko dugu. Gure partetikan, lehenengo hasi esaten, ulertzen dugu mozioaren testu ingurua izan dela emakida prozesua, Donostian eta Plentzian zabaldu den emakida prozesu hori, eta hortikan, egin da, pixkat osatu mozio hori, baina puntu zehatzetan, horrekin lotutako gai bat izan dela. Hala ere, ikusten dugu gai oso interesgarria izan dela, eta interesgarria zentzu askotan. Azteko, gu bai usten dugu mutrikoko errealitatearen, jonen aipan bati erantzunez, bai dakoala zer ikusi handisa. Baina, guk ikusten duguna, hemen diagnostiko mozio honek, diagnostiko nahiko on bat egiten duela, zer gertatzen ari den Euskal Herriko kostaldean. Hau da, pizkat berriz hartuaz, Izaskunek irakurri dituan parrafo batzuk, oso deigarri iruditzen zaudu, hori. Gauza bat agerian dagoena, ez? Biztan da, ordea, azken urteetan kirolportuak sustatu eta kirol navigazioa bizi berritzeko aurrera eraman dien egitasmoak desoreka bat sortu duela kostaldeko herri askotan. Mutriku kasu baita ere.
Aizialdeko ontzi flota handia, goruntzoan, eskaera amaigabea. Beste kasu bat, hemen eskaera amaigabea. Horrek sortu ditu, liskarrak oin Donostian eta Plentzian. Mutrikunez, mutrikun berandago dakagu izapide makida. Portuetako errealitatea guztiz aldatuz joan da. Kasurik, lasgarrienetan gainera, arrantza portu izatetik, kirol portu izatera igare arte. Osea, diagnostiko oso ona egiten du mozioak, kasu honetan. Oso ongi borobiltzen du zein dan, gaur egun ez mutriku, kostaldeko herri gehienen errealitatea. Kirol portuakin zer ikusia daukana. Eta gero, bai epeatzen du, zein izan barko litzake, udalaren lana. Irtenbidea bilatzen saiatzea da. Izan ere, herritarrak eta portuak gure historiaren, gure kulturaren eta gure nortasunaren parte dira. Gure herriaren historian, herria eta portua elkar emanda egon diren bizitokiak izan baitera. Eta etorkizunean ere, horrela izatea nahi baitugu. Hau da, udalaren lana, eta gu bai horrela bertzen dugu. Oso interesgarri iruditzen zego zenan jasotzen duen. Juten bagea pizka mozioan aurrea, gero eskarien atalean, bai gauza interesgarriak epatzen ditu, ez? Nolan da, portuak gure nortasunan ataldia, ondare material zein immaterialen garrantziaz eta aitorpen beharraz aritzen da, oso interesgarri portu eta portuko zerbitzuak herritarren onurarako izatea, gaur egun hori ez daukaguna, ez hemen bakarrik, kostalde osoan ez daukaguna, badaiku zeintzen dozkaten eskumen osoak. Aipatzen da baitza ere portuko udal batzordea, guk hainbat moziotan eskatu ginen batzorde horren sorketa, mozio bitxartez, eta hemen aldarrikatzen da horren beharra, eta gu bai ezinbestekotzat hartzen dugu. Eta gero ondare material eta immaterial bezala berreskuratu eta kontserbatzeko beharra. Hor daukagu, kasu bat, mutrikun, adibidez, kofraixako gaixakin, ez? Orduan, aldarrikapen hauek guk babestu eta defendatzen ditugu. Ondararen balioan, portuko udal batzordean sortzea eta abar, ez? Faltan botatzen dugu, mozioan behar bada, aipatzea, aipamen bat egitea, osnarketa bat egitea, aisialdiko arrantzaren inguruan. Ontxe, Gobernu Zentralak arrantza jasangarriaren inguruko lege proiektu bat atera berri du, eta bertan agertzen da aisialdiko arrantza erregularizatu beharra. Zergatik, guzti dut, gudanoa jabetzen galaz, aisialdeko arrantzak, kontroli gabeko aisialdeko arrantzak, dakala eragina, bai, arrantzale profesionaletan, eta baita ingurumenean ere. Eta ondorioak, pairatzen gaude, kostalde osoan. Orduan hori, faltan botatzen dugu, ez da sartu. Eta gero, argumentazioaren inguruan, guk bai ikusten dugu, inbertsio publiko batekin, ja filosofiaz, ezin dugu leheneztu herritar batzuk, beste batzuen aurrean. Hau da, inbertsio publikoa da, zoritxarrez oain dela urte asko, gure kostaldeko portu danok, gu barne eta beste askok, neurri baten gure harima saldu genion portuko zuzendaritzari eta helburu batekin egin zituen hainbat inbertsio, eta inbertsio horren pizkat menpe edo, inbertsio horren azpian gaude. Gudanon diruakin ezin duguna da batzui bakarrik leheneztu beste batzuen gainetikan. Beraz, hori gube bai, udal mailan, otaren gaiakin pasatzen zaigun bezala, filosofia berdina konpratzen dugu. Ezin dugu diskriminatu batzuk bestien aurrean. Ez hori bakarrik. Ze gertatu alda baita ere? Ipintzen badugu erroldan kontua, urtebeteko errolda nonbait, hori izan alda amu bat, jendia pikareska bat bezalako bat sortzeko. Hau da, erroldatzen nahi, etxe bat alokatuaz, etxe bat erosiaz, norbait lotuaz, eta automatikoki eukidezate eskubidea amarre bat lortzeko. Hori udalerri batzuetan eragin handi izan gado orduan. Hori bai zalantzak sortzen dizkigu. Baina nagusiki hori, diskriminazio puntu hori da ez duguna konpartitzen. Zer gertatzen da mozio honekin, aipatu dudan gauzataz aparte,
ikusten duela Mutrikuko errealitate bortitzakin talka egiten duela. Eta oin, nabil dikearen lizitazioaren inguruan izketan. Alkateak aipatu du, gora bera batzuk, nolan herritar talde batek eskatu informazioa, eta guretzako, haunek, muzio honek daka erlazio handisa gai horrekin. Dikearen luzapenarekin, dikearen luzapenaren lizitazioarekin. Eta zergatik azkenian, bai portuaren nortasuna, eta bai onurak, ustezko onura horrek, berreskuratzeko gaitasuna, udalen gaitasuna, geroz eta urrunago geldituko zaigulako. Azalduko nahi, pizkate zabalako. Guk argi daukagu, naiz eta hemen, bai alkatek eta gero, batzorretan EAJ-ko ordezkariak aipatu, argi daukagu hemen, helburua dana, dikearen luzapenaren helburua dela, kirol portu bat, horko urlaminan kirol portu bat eraikitzea. Zetarako, helburua da, Tanborre eta dikearen horteko urlamina hori okupatu, zatitu, eta probetxo atea. Orduan, 15 milioi euro hortako erabiliko dira. Guk ez dugu uste, hemen, ziurtasunaren argumentazioa, Eusko Jaurlaritza etorri dana, segurtasunaren argumentu hori balizkoa denik. Gu hemen daukagu ikusten ditugu helburu batzuk. Dala, kirol portu bat esartzea. Zergatik, azkenian, ikusi duen bezala, adibide danak dauzkagu, gure kostaldean, zein izan den, azkarren mugitzu den inbertsio publikoa. Kostaldo zuan, kirol portua. Mutrikun ze pasatu da, Mutrikun, oaindikan, dikea bukatu gabe, zer burutu zuten? Kirol portua. Ez altzan, portu hau, hain arriskutsua. Denbora falta izan zitzaien, kirol portua esartzeko, dikea bukatu gabe. Orduan, eztabaidak eduki ditugu gai honen inguruan, bai batzorretan, beste udaltaldeekin, bai portuko zuzendaria etorri zaren gurekin, inork ez digu esan horrela izango denik, guk argi daukagu horrela izango dela. Inork ez digu ukatu ere, eta ez hori bakarrik, joan zan astean Arantxa Tapia sailburua egon zen Elgoibarko aurkezpen batean, eta han posibilitate hori, posibilitate bai hartu zuen. Orduan, hori hor utziko dut eritziak eritzi. Baina gu nahi duguna azaldu da, zer da, hausnarketa bezala, herritarrei begira, zer da errealistago pentsatzea? Ikusita, 10 demanda, ikusita, azken 20 urtetan, zer nolaka bilakaera eukidoen gure obrak, gure portuak, gure kirol portu zarraren eraiketa, gu benetan uste aldugu, Eusko Jaurlaritza dikea luzatzen denean tranquila gauko dugula. Uste aldugu benetan utziko dugutela guk esaten dioguna egiten. Gugi argi dakau, hori bakoitzari lagako diote, bere barruan zer pentsatzen duen, baina guk oso argi dakau helburuak zeintzun diazen eta arriskua nun dagoen. Eta arrisku hori ekidituen behar dugu. Eta hori momentuan, udaleko bai Bilduk eta bai AJak zaudete babesten obra hori. Eta oso latza eta arriskutsua da, etorkizunari begira. Eta hori gure ikuspuntetean aldatu egin beharko genuke. Erabili da, oain dela 20 urte erabaki izan, hau batez erabaki izan, ustezko erabaki horren heldu etxen diogu. Segurtasunaren argumentu berri bai, heldu etxen diogu. Esprimitu etxen diogu. Eta nostalgia eta zehozer bati heltzen diogu. Ze zehozer da? Ze nure etorriko dira hor kirol portu bat eraikitzen bada. Zer izango dugu, etxe gehiago saldu edo ez dakit. Orduan guk argi dakau, ondorioak zeintzuk izango dira zen. Egongo dela kirol portu bat hondartzari pegauta, onduan, baino zalekin bapea. Ur kalitatea dudai gabe, pentsa lezue, zati bat eskazago, baina ez hor bakarrik, urlamina hortan bakarrik. Egongo da kalitatea eskasa, hor, borrian, pizina sarrian, egoten bada pizina sarra, ze behar bada beharrezkoa izango da, hondartzan danian. Bainatzeko tokisa askoz ere gutxiago, ze trafikoa, horko kirol portua izango da oso ondia.
eta trafikoa murriztengo da. Beraz, bainatzeko guneak izango dira, murriztengo dira, eta beraz, guk ezautzen ditugun bainatzeko toki horrek desagertu egingo dira betiko. Kotxe mordoska bat, ez dugu pentsauko hor, kirol bat portu bat eraikita ondartzen gurua aparkalikurik ez danik egongo. Hor egongo dira kotxeak, eta kotxeak gora eta bera egongo dira bertan, trafiko galanta, eta beti gertatzen den bezala, onuradanak, badakio zein jasotzen dituen, ez ditu jasotzen mutriku udalak, onuradanak jasotzen ditu, kirol portuan onuradanak jasotzen ditu portuko zuzendaritzak. Beraz, ikusiko dugu gure herriko sarma eta benetako tasuna harriazpian galduko diazela. Orduan, zer irabazit, mozio honek aurrera egin nahi dion afera honi, hau da, aipatzen dituen eskaera zati guzti horri, gure errealitateak ez du bat egiten. Eta ze uste dezuei gertatuko dela hemen donostikoei, ze esango diote donostikoei edo plentxiakoei, kanpoan gelditu diazen amarretan, sosketatik kanpo gelditu diazen jendiai. Tranquil, egingo ditugu portu geixo eta eukiko dizutu gisa bertan, beraz hemen txadakago adibide bat, ez? Orduan, ikusten deguna, gure ikuspuntetik hemen daukaguna da, herri eredu bat. Ze herri eredu nahi degun. Aspaldi hartutako erabakiak, hago batekotasuna guzti hori, gaur egun, gizarte asko aldatu da, gaur egun, guretzako horrek dira diskurtso hutzak, eta ez dute balio azaltzeko zer nolako mutriko izan nahi degun etorkizunaren. Izan aldegun, itxasorekin erlazio osasuntzu bat eta barnerakoiago bat, danontzako herri bat izan, edo beste zeozer, beste kostaldeko, beste klon bat, eta guk argi dakau, gure taldeak argi dauka. Honi, enbiartzako planto, eta benetan guk eskatzen dugu udaleko bi alderdiei eritziz hausnartzeko, debatitzeko eta eritziz aldatzeko. Zetako laguntasuna behar dugulako, planto egiten laguntasunari behar dugu. Eta dakago, konbentzimentuko osoa, etorkizunak ipiniko gaitzuela bakoitzak bere tokian. Beraz, boskari daukio nahi, nik egingo nahi, abstenitu egingo nahi, azaldutako zalantzaken kontuan eukita. Baina, hausnarketa hori, guk ikusten ginen ezinbesteko azala, kirol portuako errealitatea, mutrikuko errealitatea da oran, eta izango da askoz ere gehiago, hemendik denbora gutxiago batera, ezer egiten ez badugu. Rafa, mesedez. Mesedez. Erki, nik bi kontutxo bakarrik. Legez kanpokotasun hori aipatu ezuna, toka usatelako eta eskuetan eukidetelako, ez da Eskola Herrixan eta Kantabrian legeri bea dan aplikagarri, baina Kantabrian bai aplikatzen diala hurbiltasun irizpideak lehentasunak emateko orduan. Herriko kirol portuei, herritxarrai eta antzinatasunare bai, herritxarrak ez diazen nahi ere lehentasuna ematen zakue, komunidadekuei bigarren lehentasun bat eta gero hirugarren lehentasun bat kanpokuei, ezta? Orduan, baina Jonek esan duan bezala, gu baino goro dauan gai bat dau, Jonek esan duan bezala, baitxare, parlamentuan lantzen nahi dana, dekretu berri baten lanketan ari dia, eta hor dabiltzanak, ezta? Baina edozein kasutan, eta naiz eta mutrikuri etzaion tokatzen, oan dala buruz nabile, oan dala 4 urte intzialako emakidak eta 15 urteako intzialako, urrengo 9-10 urteetan baki eukiko dugu herrixan, baina oain determinatzen diazenak 9 urte barru bete-betian tokatuko zakuz, eta horren alde horretatik bai dala herri honen kezkai iturri bat, ez da gai hau ere. Naiz eta oain baketzu hon, eta urrengo 9 urteetan arazoike gertatu ez, gerta daitezken arriskuak egon daitezkela pentsatzen dugu ez.
Orduan, legezkotasun kontuetan da ni sartuko, baina bai eskuetan eukidetela hori, ezta? Eta berriz diot, ez dakit baloratzen, angua eta hemengua pareka garrixak dian, ez? Gai honek aldigu eman askoako, inigo, eta izan desun guztiai ez, baina ados, herri ereduan inguruka, hausnarketan inguruan, iruditzen zait kirol portu, dike, eta beste hainbat kontutan ere enbiarko gendukela. Lan, ez dakit, zinegotzi bakoitzei begiratu eta seguru gai bat atako neukela. Baina ez dakit, egoera sozioekonomikoan inguruan ere hausnarketa bat enbiarko genduke, turismoan inguruan ere bai. En fin, hainbat eta hainbat alorretan, ez da? Pasatu ditugun mozioak eta ikusitza, berdintasun, en fin, refuxiatuak ere geota kanpoko jende gixo datorkigu, en fin, ze herri sartzen ari dizaku herrixa, etxeko zaintzak, en fin, hausnarketa, nola esaten da, alderri anitzeko hausnarketa baten biharrian gaudela, iruditzen zat, gaudela, dikia ere bai, portu ere bai, baina herrixa ere bai, eta jakina herrixa eta portuan arteko harreman horren inguruan hausnarketa totala beharko dugu, etorkizuneako. Hausnarketa partziala bai, baina osotasun baten baitxan, ez da. Baina, bueno. Nik, labur, ez dut nahi eztabaidan sartu, baina... Ez sartu. Baina, ostras, inigon diskursoa izan da, mozio honen eduke baino asko zera erutzo junda, ez? Eta nik ulertzen dut, berdientzako, gai hau, diki eta portua dela, zuen sarrerako, ez? Zuen sortzeko arrazoi ere hau izan zen, eta, ulertzen dut pasio hori, ez? Eta jartzen dizuen empeño hori. Baina, hombre, irutzen zat, imaginazioa ere, imaginaziotik asko ondala diskurso hortan, eta, nik uste baietz. Eta gauza norpeak pentsatu uste eta egixak bazia bezala botatzi ere ez tala egokixa. Hau da, hemen behin da berrez aipatzen duzu, dikien barroko eremuan kirol portu erraldoi batein behar dela, ez dakizer hori da herri eredu aldatuko da, eta barkatu baina ordenak asmakizunak dira, ez tolako izerre eta ez da sekule hon. Eta inongo forotan hori ez da sekule ipatu izan, ez da zuen behin da berriz urtia joan urte hori errepikatzen dezuen. Hor, inok sekule ez du plantamendu euki kirol portu bat eitzeko. Inok ez du, esan dezu, arantzatapiak ez ukatu. Ez du inok ukatu, ez talako gai hori. Osea, momentuz, helburu bakarra da, dike hori bukatu. Aurria, eta guan bezala gaizki dabalako, bukatu hori da, besteik ez da. Baina horren barruan esaten dena da urrengo, portuko plan berezia egiten da momentuan, eta modu parte hartzainia egiten danean, orduan definitzu beharko deula, eta orduan izango da momentua ideiak emateko zer nahi deun edo zer ikusten deun, bakoitzak ze ikuspuntu dakaun, planteamendu etxoko momentu orduan izango dela. Baina momentuz, ez du inolako planteamentuk, ez Eusko Jaurlaritzan aldetik, edo Zudalan aldetik hor zer egin behar dan, edo zer abilera eman behar zakon horri. Orduan, beste futuru bile danak, asmakizun danak, barkatu baina imaginazioa iruditzat diala, eta ondo du imaginazio ukitzia, baina egi bezala saltzia, ez da, iruditzat erritxarrekiko ez dala ere, osea, zintzuak ezen barkatu, esan, guk uste dugu ontare bideratuko duela, bueno, uste dezue, baina realitatea olako izerrera ez da hola, eta ez da la sekuleon. Eta beti mesaje katastrofiko horrekin zabiltzte, bere momentuan zen, portu txatarrero bat izan behar zen, mutrikuko dikia, ez? Dikia bukatzen zanean, barroko eremua, behin da berzaten zetuen, txatarra garraiatzeko portu bihurtu behar zela. Mutriku portu txatarrero hori entzun denik urtiak etorri udaletxe honetan. Gero, hormigoia eta pasaeko portuko, kanpoko obrantzako material pilaketa eta garraioarako portuak. Ez dakizen bat berzio, ez dakizen bat variazio ondian. Baina beti izan da, imaginazioa, ez dakizlako, ez tanian egon, beti izan da, babes dikia, segurtasun emateko mutrikuko sarrerari, burlamina, segurtasun egoera baten emateko, eta bestelako planteamentuik momentuz behintzat ez du. Turrongo, ikusi beharko da, ze planteamentu dozen, edo bakoitza ze planteatzen duen, edo izu ez da planteatzen, eta hor bukatzen dira obrak, Baina, esan duzu, 20 urteko bilarak ere ikusi behar da. Bueno, bai, ikusi behar da. Eta etorkizunak emango iku arrazoia. Bezko, indala 20 urte, nik akordatzen nahi, eta udaletzen ezko orduan ere ban nahu, angaztian egin dika, baina orduan ere ban nahu udaletzen honetan, eta esaten zen, ezken mutrikoko portua bihurtu behar da Gasteizko portu. Gasteizkuak erosi behar dugu etxe pizan mordo bat, sekulako lujozko jatiak eta etorkozako mutrikoko portura, eta mutriko bihurtu behar da Marbellak itxienean. Eta hori, holako mesajeak behin da berriz urtia joan eta gaur deguna ni mutrikoko kirol portura bidatzen dut, eta zer ikusten dut.
Mutrikuko jubilatuak edo arrantza gustatzen zakuena, lehen motor txikisa zakena kofreiakoan azterrian, oendake modu antolatu baten kirol portuan. Kanpoko, bango bakarra batzuk, baina, desde logo, ez atirutzen sekulako, aberatzik desde logo ez atirutzen etorri danikan, sekulako jateik nintzat ez ikusten. Eta dia, batez ere, herrikuak, arrantzako zaletasun badakaenak, aizialdiko arrantzazan dezu, bai, hori beste kontu bada. Baina, nik bestelako perfilik ez ikusten. Eta mutrikuk ez dakizlako turismoan zelako gorakadak eta, ez da, realidadi ez da. Eta kirol portua ez da Eusko Jaurlaritzak ere inposatu zuen gauza bat. Hemen dikia eta portua eta izan zanean kirol portu ere erretxiken eskatzen zen gauza bat zen, modu antolatu baten kirol portu bat itxeko. Kirol portu bat, mutrikuko ez da kirol portu erraldoi bat eta ez da izango ere. Osake, ondo do, norpean interesa defendatzia eta norpean ideiak eukitzia eta horren alde borrokatzia, baina jendien gainatu gabe, hau da. Asmakizunak gabe, horrezto, bigarren kirol portu bat ere iketzeko, momentuz behintzat ez du, etorkizun nien ez dakiz etorko dan, kirol portu, arrantza portu, edo izelako portu, dagoan bezala, igarixen etxeko, ez dakiz zerri izango dan, baina momentuz ez da debate hori ere, eta ez da sekula mai gainean ere, orduan danak, nahiko luzatu. Aitorrak editz eskatu dugu. Bueno, nik jatorri etortzen da mozioa, ez jungo dikeko kontuta. Azken finean, Daion ezok esan dizun bezala, ez? Zelago politxa da txukalea jund ikustia gure jubilatue, gure nagusien o arrantzale nagusien motor txikisa bertan ikustia. Gu mozio honekin ikusten duena da, likera esan, arazo bat horrientzako. Gu ikusten duena da, azken finean, lege berri honekin, prioridadi emango zagola pantalana neurrixan arabera, azken finean, embarkazioak zenbateko lur lamia hartzen doan. Azken nien, zenbat diru geixo, zenbat eta etekin geixo ateatzi horren aurrian. Orduan, guk ikusten deuna da, esan bezala, kutsu hori mantenituz, bai, eta arrantzalia zehitziekela, ez arrantzalia jubilatu da, motor txikisa dakaena, bertan zehitzeko, bentsat lehen itzi bertako jendiai. Ez goz esaten gauza berri bat, porque hasiera badoz beste eredu batzuk horrek, okritexo horren markatzen dauna. Adibidez, babes ofizialeko etxietan, bai ematen da lehentasuna herri txarrai, babes ofizialeko etxiak emateko orduan. Bagoazen hori ere, ez, hor saiatzea, bezaten da bezala, ez, ni azkenengo hoi otome urtien baldin baraka motor txikisa, nore motor txikisa zaintzet, ez, hor dakat, eta aiatzen da legedi hau, eta nahi motor txikisa daka 450, eta dator, kanpotar bat 430 dakana, nik neure pantalanalaga, azken hori urtetan hori daiena, pantalanalaga motor txikisatea dortikan kendun behar dut. Orduan guazen behintzat, ez, albalin badeu, zaiatu hor dozenak mantenitzen. Bueno. Ni bai. Motzien ino. Oso motz. Jon, dikea luzatzen bada, berandu izango da. Hori bakarrik esan, berandu izango da. Eusko Jaurlaritzak nahi deu, ziurtasunatik asko zera arutzago doa. Hor zeo zer nahi duen, ez? Zuk esango duzu, nik nire imaginazioak, ni argi daukatzen nahi duten egin. Baina hor, olako gauzak ez dira egiten, ezergatik. Bestelako, segurtasun izango balitz, hainbat modu doz. Hori bakarrik esango zu. Eta dikea usten badegu luzatzen, berandu izango da. Venga, beraz, kirol portuak erakunde adierazpenaren aldeko bozkak, aurkakoak. Ontsa. Eta abstentzioa. Beraz, aldeko 6 boto, aurkako 4, parkatu. 4 Eta abstentzioa bat, bai. Parkatu, Batzarrak bezala 2 ordukuak egin beharko ditu genuak, ez? Venga, Bai. 10. puntua pasatzen bagia, Osakidetzako herrietako ambulategien itxieraren aurkako eta osasun sistema publiko indartzea eskatzeko erakunde adierazpena izaskun. Bueno, a ver, kaso itxia zelan, danok jagoz... Bai. Bueno, herrietako ambulategiak itxitzea salatzeko eta osasun sistema publikoa indartzea eskatzeko mozioa. Osasun sistema publikoan gertatzen ari dena ez da berria.
Azken urteotan Eusko Jaurlaritzak hartutako erabakien ondorio dira ondorengo hauek. Etenik gabeko arretaguneak PAK deitzen direnak itxi dira, edo ordutegiak murriztu egin dira. Osasun etxeetan profesional gabezia handia dago, eta ondorioz profesional batek gainerakoen lanak bete behar izaten ditu, eta egunerokoan 45 kontsulta inguru izaten ditu. Egoera horretan, ezinezkoa da pazientei kalitatezko arreta bermatzea. Osasun etxeetan bizitza osoan izandako zerbitzuak ixten edo murrizten ari dira. Konsulta presentzialak lortzea gero eta zailagoa da, eta atzerapenak nabarmen areagotu dira. Adinekoen da kronikoen jarraipenerako gero eta zailtasun handiagoa daude. Eta osasun sustapena bertan bera geratzen joan da, edo ez da behar bezala garatu. Hori guztia ez da pandemiaren errua, ez zen pandemiarekin hasi. Murrizketak eta planifikazio eza, eta osasun sistema publikoa pribatuaren mesedetan ahultzeko estrategia aspaldiko kontuak dira. Osasun sistema publikoan eman diren atzera pausoak gero eta nabarmenagoak izan dira, bereziki 2018tik gaurdaino. Eta guzti horren ondorioak herritarrek, pazienteek jasaten dituzte, are gehiago herri txikietan. Pandemian denok ikusi dugu zein garrantzitsua den kalitatezko lehen mailako arreta izatea, baina sistema hori indartu beharrean Jaurlaritza kontrako egiten ari da. Herri txikietan medikura joateko beste herri edo hiri batera joan beharko dute. Hori ez da aldaketa kultural bat. Oinarrizko eskubide baten aurkako eraso bat aizik. Pertsona guztiok kalitatezko arreta sanitario publikoa jasotzeko eskubidea dugulako, eta hori da orain arriskuan dagoena. Horregatik, Mutrikuko udaleko udalbatzak honakoa adostuko du. Bat, Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio urte osoan zehar, udasasoian barne, herri honetako osasun sistema publikoak eskaintzen dituen zerbitzuak berma ditzala. Bi, Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lehentasunez mediku egoiliarren kontratazio eredua aldatu dezala. Kontratu egonkorrak eta lehen arretan euren garapen profesionaleko ibilbidea ahalbideratuko dutenak bermatuz. Alegia, kontratu egonkorrak, lanpostuak egonkortzeko eta euren garapen profesionala bideratzeko gaitzaz aukera izateko. Halaber, gainerako osasun profesionalen kontratazio baldintzak hobetzeko xedearekin azter dezala Osakidetzan kontratazio irizpideak aldatzea, beti ere egonkortasuna eta garapen profesionala sustatuz. Horrela, Osakidetza erakargarriago bilakatzeko eta indartzeko. 3. Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lehen arreta eskaintzen duen mediku, erizain eta gainerako osasun profesional kopurua handitu dezala. Disiplina anitzeko lantaldeak sortuz, non beste profil profesional batzuk txertatuko diren, hala nola, geriatrak eta fisioterapeuta. Hortxe bukatzen da? Bai ez? Hortxe bukatzen da, bai, listo, bai. Venga, hala. Bai, Jon, tenigo. Bai, bueno, egiz esan mozio honetan bukaeran eskatzen dian puntuekin ados goz, baina azalpenakin ez, hemen intentzionalidade klaro bat ikusten dugu, ezta? Bai, Jaurlaritzaren eta gure alderdixaren kudeaketaren kontra, eta guk hori ez dugu inolaz ere ontzat ematen, batez ere azken aldixa, baina bizi guztian esango nuke, behin da berriz, errepikatu izan den gauza bat izan dela, PNV eta Jaurlaritza osasun publikoa privatizatu nahi izan da bilela, Osakidetza desmantelatzen ari dela, tabar, nik uste bizi guztian gabiltzela goza berdina entzutzen, eta hemen izan behar argi eta garbi hori ez dela egisa, eta hori gizurra dela. Gure alderdixa ez dagoela ez Osakidetza desmantelatzen eta ez osasun publikoa, osasun pribatua bultzatzen ere. Gu Osakidetzaren defendatzailea gera, eta ez Osakidetzaren defendatzailea bakarrik. Jaurlaritzaren 40 urteko ibilbidean, kenduta Patxi Lopezen 4 urtetan, beti osasun saila izan da EAJak kudeatu doan kartera bat. Hezkuntza eta beste hainbatekin ez bezala, osasun sailakin bai. Osasun sistema, Osakidetza, hain ondo baloratua daukaguna, hain arro sentitzu izan ganak euskaldunak beti, olako osasun sistema bat eukitziaz, gu ere bai, nik uste gure zeiloa badakan gauza bat dela.
Eta orduan, natzan garbi lagan nahi dut ez gozela gu inolaz ere Osakidetza desmantelatzearen eta osasun pribatua lehenestearen aldeko jarrera baten. Hori izan da, baitxer esan behar da, bazkeneko urteak oso gogorrak izaten ari diala osasun publikoari dagokionez. Lehenengo krisialdi ekonomiko egin duen 2008an, orduan inbertsio gehitzeko eta berrikuntzak eta sartzeko ahalegina edo mugatu egin zen. Eta handia rekuperatzen hasitzago zenean, berriz ere normaltasun batea bueltatzen, danodak egun bezala pandemia iritsi zen, eta horrek bai, tensionatu dugu asko osasun sistema publikoa, eta behinok nahi ez gendun egoerak eman izan dira, ezta. 2 urteren ondoren langileak, Osakidetzako langileak, mediku erizainak eta gainontzekoak oso nekatuta daude, eta ulertzeko modukoa da, sekulako lan egin dugu, eskertzeko modukoa, eta onartu behar da, ja nekatuta dozela. Herritxarrak ere bai, bazkenean, neurri deseroso asko, inontzako guztokoak ez dien neurri asko hartu behar zandialako, presentzialidadia mugatziana, eta bar, gainontzoko administrazioak ere hartu ditugunak, eta herritxarrentzako ere ez dianako moduak, mutrikuko udalak ere hartu izan behar izan ditu horrelako neurrixak, eta nik uste dut, zailtasun, behintzat Osakidetzak erantzun egoki bat ematen jakin doala, eta bai Madrilen, IFEMan, eta beste bat autonomia erkidegotan eman dien irudixak, hildakoak barra eta memeintzat modu duinago baten aurre egin aldi izan dizola pandemia egoerari, ezta. Esan den bezala, badaka zer hobetu beharra, jakina, eta oain sekulako geixen, 2 urte oso gogorretatikan gatozelako, bestelako arazo estrukturalak ere badoz, pertsonala falta da, medikoa falta dira, erizainak falta dira, ez Euskal Herrian bakarrik, bazter guztietan, nazioarte mailan izango nuke, eta arazo estruktural bada, eta ez da planifikazio ezaren edo personal kudeaketaren errua, baizik eta goitzik datozen, urtetako erabaki okerren bemaitza, bazakigunak hau iritsiko zala, baina interinidadeen kontua, Mutrikuko udaletxeak geure buruei beidatzea beste ez dakau, ze interinidade tasa dakau, Mutrikuko udalak gainontzeko administrazioak bezala. Horre ondialako reposizio tasak eta bat lege danok bete behar esan ditugunak, eta horrek zailtu doalako langileak finkatzea, oposaketak ateatzea eta bar. Eta aldanik eta hobetu nahi beharko da, erronka handi bat hor, osasun profesionalein gabezi horri erantzuteko, eta nik uste danon aleginei esker horri heldu behar dizola eta danok egin behar duela horren alde. Baina, desde logo, hori hauteskundeak urtebete baino gitxo falta danean, nik uste hau bandera moduan hartu dela, Osakidetza desmantelatzen dagoen alarma ez dakit efektu hori, edo dei hori nik uste hartu nahi da, aurreko astetan ikuste ditugu manifestazioken eta hori, eta niretzako, ez dira, desde logo, errealitateakin ez datoz bat. Orduan, nahiz eta gero horrez bukaeran eskatzen dian puntuekin ados egon, guk ere ikusten daulako, osasun publikoa indartu behar dela, baliabide gehiago bideratu behar dela, pertsonal gehiago behar dela, pertsonak egonkortu behar dela, gu guzti horra denekin ados goz, eta norabide hortan eman behar de pausuak, aurreko azalpen guzti horra denen txikan, iruditzatetelako geure buruai jarraisak botatzea litzatekela, gu hartzen itxuen gogea mozioetan. Inigo? Mozioak agertzen du modu zehatz baten ze ondorixo dakan, gure osasun publiko zerbitzuarekin gertatzen ari den bilakaera, ondorixo honek, ondo deskribatuak izaten dira eta gu denok pareatzen gaude. Hemen guk bat gatoz, hemen mozioan esaten danakin, ulertzen dut, parrafo hori edo hemen parrafo bat Jonek aipatu duena, planifikazio eza behar bada politikoki bideratuta egon aldean edo ez dakigu, ez gara sartuko. Hain zuzen ere egon da, azte honetan egon da, estatu gozuan, 75.000 horri sanitaixoen izapidetzarekin kontuan debate handia eta radizoan interbentzioak orokorrak ez bakarrik Euskal Herrikoa zan kanpotar bat eta hausnarketak egiten zituen pizkat mozio honek jasotzen duen hildoan. Honek izan nahi dut, arazoa orokorra izan daiteke, estatu gozuko orokorra. Zailtasunak daudela pertsonala egonkortzeko, ez jakintasunik esaten dute, baina da errealitate bat
hor dagoena. Erabilpena egingo zaiona ez dakigu, baina guk, funtzakin, bat egiten dugu eta beraz, gure, jabetzen gara, osasuna dela gizarte baten atalik garrantzitsuenetariko bat eta aldan eta babes gehien jaso behar duela. Babes eta balaidak. Ez bat dugu nahi izan, estatu batuetan bezala, osasuna izango da, bere balio propioak dituenak, eta beste edozein ez. Beraz, aldeko bozka. Nik uste nekauta gozela danok ez dakabela matrakako gorik, baina irutzeza privatizazioan eman diala pausutxu batzuk, irutzeza adibidez laneko bajak, mutualiak gestionatziak eta gauza horrek guain urte batzuk pentsau ezinekuak ziala, gure datu pribatu horrek, enpresa pribatu batzuen eskuetan neotia ere, pentsa ezina zala momentu baten, esan nahi ikusten diala aldaketa batzuk, eta ikusten dira, eta egisa da langileak oso nekauta dozela, baina nekauta doz ere, ez dakilako ordezkoik, esan nahi, danok ikuste duzeko ostatzen dan txanda presentzial bat hartzia, ez? Gertauzatzu, ez? Nik baja asko ez dut eukitzen, baina azkeneko erizain batek eman zian, da erizain batek enduzian. Gauz horrek gertatzeia, danok ikuste ditugu, danok ikuste du, mejore biharra, ez da? Horixe, ala. Nik hemen aipamen bat nahi duten, aztien ibili naizelako harremanetan Xabi Eizagirrekin, ikusten genduen ez, plantatu genduen, modua egon zeiken mozio bateratu bat edo itxeko, azkenian ikusten gendulako bukaerako 3 puntu horiek, eta ustete Xabik laugarren bat ere proposatzen zuela, baina hildo ontatik zijuana, eta pixkate berreformulatzeko edo mozioa, jakina, eta Jonek esan duen bezala, Jonek bere urtebete falta da hauteskundeetako, berak esan duen bezala, kanpaina giro edo lako kontestualizazio baten egin deu honen kokapena, ez da, ez dut uste horren besteako izango nik, baina edozein kasutan. Iruditzen zat, puntuen aurreko azalpen horietan, hor dauela, eta Xabiri ala agertu nion, do interpretazio politiko bat, edo balorazio politiko bat, eta orduan hori hartzen dugu oinarri ondorenian ondorio horiek ateatzeko, ez da. Ondorioekin bat etxen dugu, biztan denez, ez aurreko balorazioarekin, baina guetzat hori izan da oinarri, azken baten, eta hori Jonek esanen bezala, hau herri txik gaindiko plantamendu batetik datorrelako, eta hori oinarri degulako, ez da. Eta oinarri ezberdin hortan, azken baten, da, hori, bizitza, bizimodua edo modu ezberdin baten ikustian ondorixo bat konpartitzuko, ez dugu konpartitzuko, bakoitzak bere ikus miradaka, baina horretik anbinean, nahi nuan indarra eman edo, Xabikin egindako bide horri, iruditzen zatelako, euki deula, naiz eta ez gen iritsi hontan toki batea, baina bai ibili alarreman baten eta lanketatxo baten barruan, horren aipamen etxia. Beraz, Osakidetzako herritako anbulategien itxieraren aurkako eta osasun sistema publiko indartzeko eskatzeko erakunde adierazpenaren aldeko bozkak, abstentzioak eta aurkakorik ez, beraz. Aldeko 7 bozkarekin eta 4 abstentzioekin onartuta. Erregu galdetetea, aiatzen gara, Jon da Inigo? Bai. Eta, badakit gaurko plenoa luzia dela, eta asko luzatu dela, eta gainean gai hau 2 aldiz, 2 puntu ezberdintan atea da, baina irutzen den, oin zala momentu planteatzeko, hasieran, dikien inguruan, dikien gaixan nahi dut berriz eratea, hasieran udalaen kudeaketaren berri eman dezunen aipatu dezue, baina, orduan ezatukun guri tokatzen izketan etxia, orduan zuen kudeaketan berri izan, eta inogok ere mozioan inguruan aipatu dugu, baina kirol portuena zan, ezaten uritzen ere momentu zen ikan, orduan, nahiz eta 3. aldiz errepikatzen deun, gaixan nahiko neuke bintzat aipamen batein, ez da? Aurreko pleno baten, berdiak, Inigok, beste 2 alderdi xoi, botazegun pelotia, ez da? Dikian inguruan alderdi bakoitzak zakan jarreria edo garbia saltzia edo gustatuko zatzuela, esango duen hori, tokatzen danean edo bakoitzak egingo du bere modura.
aurreko astean edo, EH Bilduk etxe guztietara buzenatu deu paper bat, eta hor esaten den gauza batzukin, pixkat harritsuta geratu gera, eta orduan, gai hau, behintzat gaur hemen motz-motz bada ere ipatu nahiko genduke. Zeba hor, ipatzen dira hainbat gauza, batetikan penaz, Mutrikuko EH Bilduk penaz hartu duela berria, herriaren iritzia ezagutu gabe garatu duelako berriz ere. Mutrikuko portuaren egoera eta Mutrikuko herriaren egoera asko aldatu direla, dikia eraikitzeko obrak duela 10 urte geratu zirenetik, internet bidez jakin zenutela esleipenaren berria, eta holako afirmazio batzuk egiten dira, eta gu behintzat, desde logo iruditzen zako herritxarrekin ere nahiko garbixak eta izan bergela eta gauza merezi dela, dian bezala edo esatia, guretzako behintzat horrek ez dialako hola izan, ez da. Legealdi hasieratikan, udal gobernuan sartu zinetenetik, Eusko Jaurlaritzareko portuetako zuzendaritzaken izan dezun arramena izan da etengabia eta jarraixa, eta sintonia honian gauzatu dana gainera. Azkeneko bilera udaletxea etorri zian eta 3 alderdiarekin elkartu zian, baina aurrez, hainbat eta hainbat bilera izan dituzue udal gobernuak. EH Bilduko ordezkarixak, alkate eta zinegotziak gu ez gehazeku lehon, da berdiak ere ez, aurrez, zuek egon zeate bilera guztietan, baina izan dieten gabiek. 2019ko irailak behatzi etxan lehenengo aldiz, 2008ko otzailak 27an, 2008ko abenduak 14an, 2008ko ustailak 30an, 2008ko otzailak 2an, eta 2008ko maiatzak 26an. Hau da, urtean 2 bilera izan dituzue portuetako zuzendaritzakin, zuek, udal bezala, Mutrikuko udalan ordezkari bezala, alkate eta zinegotziak udal gobernukoak, portuetako zuzendariarekin, behin eta berriz bilera guzti horietan dikiaren kontua aztertu eta horri buruz hitz egin izan da, beste gai batzuk ere bai, portuaren inguruko beste gai batzuk, kofradia zarra, txabolak, plan berezia eta bar, baina batez ere bilera hori guztien eduki nabarmena, gai garrantzitsuena jorratu dena bilera guzti horietan izan da dikia. Mutrikuko udalak ez deu sekula zalantzan jarri, diki hori bukatu behar ezanikan. Eta gaina onge, hemerotekan ere, igual gaur ez denei luzatu, hemerotekan ere behi da, zein izan da pixkat ibilbidea eta zenek bakoitzak zer esan den urte guzti hauetan, izan behar da Mutrikuko udalak obrak geratu zianean Eusko Jaurlaritzari exigitzu ziola, eta hemen manifestazio handi bat egin zan, eta herriko hainbat eragile, alderdi politikok aparte, aterazian merkatarixen elkartea, alkohole intxirri, turismo hotelak eta bar, hainbat eta hainbat eragile herritxarrak, Eusko Jaurlaritzari exigitu obra hori bukatzeko. Alkate dana orain, orduan era alkate zan, eta irakurtzenan notizia baten, Diario Vascoko notizia baten, que el alcalde muestra su disgusto y preocupación al no incluir partida presupuestaria alguna en los presupuestos. Hau zan Almudena esango dizut, nire dezu antxen, ez daukat amaien bertu da. 2013an, markatu, 2013an, bai, alkate zinela. Almudena Urkijo zuzendari zala hemen zalako bilera baten, eta kompromiso hartu zalako, portuko obrak berrekin goziala, eta ikusitxe urte hartan aurrekontutan ezin izan zala, edo zala aurreko partida ikan sartu, horlako agerraldi bat, edo, behintzat, hando titularra Diario Vascon, bisalduko dizut artiko lehen egalema dezue, gure elkatia, zeu, markatu, ez da nahi personalizatu, baina, disgusto eta preokupazioa azaltzen obra horrek ezialako bukatu behar, ezta. Ez nahi detena da, bilera guzti horietan sekula, nik uste ez dezuela zalantzan jarri diki hori bukatu behar zanikan, eta parte hartze prozesua dikien inguruko ere ez dezu sekula eskatu. Beste gauza bada, parte hartze prozesua plan berezia egin behar danean. Eta hori guk ere esaten du beti, ez zuak nahi dezulako guk nahi duelako, plan berezia itxia tokatzen danean, legiak ala agintzen dalako, parte hartze prozesu bat egon beharko da. Baina gauza bada dikia, bukatu, eta beste gauza bada plan berezia. Eta Eusko Jaurlaritzak, izan du, behin goizotan, dikiaren obrak bukatzen danean orduan ekingo diola plan berezia idazteari edo lantzeari. Orduan etorreko dela. Orduan,
parte hartze prozesu ongo da orduan, legeak agintzen diolako eta horrela egin beharko dalako, baina oain eta dikian inguruan parte hartze prozesua sekula ez dezue planteatu izan. Esan deten bezala, enteratu zinetela internet bidez? Ez. Hau da, urtero 2 bilera eginda, 8 bilera eginda dikian inguruan, informazioa lehen eskukua eta oso euki dezu. Eta gainera, esan behar dut, dakigunez, bilera horrek oso modu honian joan izan dira, beti, sintonia honian. Jaurlaritza eta udalen artean ez dalako inolako, ez dakit, talkarik edo egon inolako momentuan. Eta horretxikan, nahi duzan, gu harritxuta geratu gala idatzi horrekin, gure ustez gauzak nastatzea dakalako helburua, jendiai parte hartze prozesuakin esan, baina garbi izan gabe, hau da, parte hartze prozesu ez dela, edo sekula ez dela plantatu, dikia bai edo ez, edo dikia bukatu edo zen inguruan, parte hartze prozesua dela, esan duten bezala, portuko barruko eremu horretan, lehen inigo gehiatzen zana, barruko eremu horretan, dikia bukatzen denean, zer erabilera, dauden kofraixai eta edifizio desberdinei zer erabilera emango zakuen, portuko laminain zer erabilera onartuko dian, hau da hori da portuko plan berezia. Plan berezia ez da dikia bai edo, dikia, ja obrak adjudikauta doz, uda ondoren segurazko zuko diala obrak, eta urtebeteko luzeko epia da uste dakela, informazio hori guzti eman da, leheneko pertsonan, orduan, sin más, nahi gendun gaia batera, irutzezakulako, herritxarrei garbi izan behar ditugula dikien alde goz edo ez goz. Baina erdibideko engaino gabe, hau da, ez dakit, irutzezakulako idatzi hori ez dala argisa, eta ez dala benetan ondo isladatzen udalen partetikan, udal gobernu partetikan eukide zuen ibilbidea eta zuen jarrera azaldu dezuena, guk ere ontzat ematen dauna eta guk ere bat etxen dauna jarrera horrekin, eta idatzi horretan jasotzen dena. Guretzako bi gauza ezberdin erakusten dugu eta inkoherentzia hori behintzat gaur azaldu nahi gendun. Internet bidez jakin gendulako zen gendun, Internet bidez jakin gendula. De hecho, akordatzen nahi, Inigo, usted esan ziola Rubeni, lehenengo aldiz, eta gero hasi ginen behiratzen, eta han ikusi duen interneten. Modu formalian eta modu agerikuan. Aurrez esan da bai askotan, baina penaz hartu dugu berria esaten dugunean ez da pena moduetan askotan, eta harreman informalian Aitorrekin aladako esateko, Aitorrekin harreman esan duzun bezala, batez Ruben Aitorre irurok ongea ez, Aitorrekin harremanetan, eta harreman oso zuzena, oso azkarra eta oso baikorra. Iruditzen zait bai gu behakin, bai beha gurekin, oso zintzotasunez edo ibili gala ez. Eta penaz hartziana da alde horretatik, baina, ojo, dikia esateu, baina ezke dikiekin bezala txabolakin dakau, eta txabolakin bezala dakau kofreixa zarra. Enteratzen gira, astelenian hasi zian, koño. Alaxe jakitzen ditugu gauzak, orduan, penaz alde horretatik, esatezu, bai, esan ziguten, klaro, esan ziguten, ondala 3 urte, esan ziguten, aipatu dituzun, ostia, gure sekretexu Mateu jonek, aipatu dituzun bilera horietako baten ez, baten beste baten, komentau izan digu Aitorrek, hori etorreko zala, talako baten zaten dute, obrerua doz, koño, etorri dia. Hola, jake, txabolak, papelak ipine ditzu txaboletan, da herritxarrak etorri udaletxe, eta zeinek ipine ditzu papelak, eta ostia, arek izango ya. Eta gola jakitzen ditugu. Hau da, komunikazio ofizial edo formalik ez dugu hartzen, ez da? Komunikazio informal erabateko, eta hori ere biharra, ez nahi izaten hori biharreztanik, eta hori ere eharra izaten da, baina bestelako ofizialtasun edo nahiko izaten da email bat, idatzi bat, aurreatzia, eta datorren hastian, 15 egun barru, hasiko dia, zea zabaltzen, kofreixa zarreko molia zabaltzen, bale. Baina, ez dakau hori, alde horretatik horren. Nik uste, internetez enteratu biharra eta pena sartziana horretik antzikoela gehiago bestetik baino, ez da. Eta gero ja egoera aldatu eta, horrek ere askotan, guri alderdi askotan, alderdi zen, arlo askotan gertatzen da
Gauza bat da, udaletxeko kudaketa neotia eta beste bat alderrizian neotia, eta askotan etxen diazen irakurketak eta momentuak eta esateko moduak eta aldau etxen dia, ez? Horren, igual idatzi hori, guain ez nahi akordatzen, ez deten joalako azterketek eta ezin dut erantzun, baina, bueno, bat onu kontu horrek eta zen gutxut, aztertu gutxut. Gero, aipatu duzu hainbat legaldia zena, harmonizan ibili gela eta hori ala da, itorrekin harreman zea. Eta gero indezun errekuento hemeroteka, ez dezuin hemeroteka, baina juntzea atzea eta atzea. 2013an nire hitzetan, nire hauan ipini dezu zen hitz horrek, aztertu merko nuke ez nahi akordatzen joan, 2013an, eta ez da ize kontestutan, eta ez dakiz ze hartan egon. Baina bai akordatzen nahi, 2013 pasan 2014 izan zala, eta gure kezka hori ikusten gendula, dikia ein ondorengo kezka hori orduan ere bagendukan, eta balixo gehixokin, balio gitxiokin, hau da, balixoik bate gabe, baina bai egin gendula ariketa bat, hausnarketa hori etxeko, eta esateko, dikia maitzen daien gero hor barruan ze pasatukoa. Arrantza portutik arutzo. Arrantza portua daude zeinerta guain, hori ez teingo, arrantza zailak beste plantamendu batzu ditxulako, eta zetorreko zakorra, eta hor, ariketa bat genuen kezka horri erantzun naixan, ez da? Beste kontu da, ariketa hori zelaintzan, ondointzan, etzan nahi, bina eintzan bintzat ariketa moduan, ez? Eta gure kezkak orduan ere bazian. Orduan, esan eta egin gauza asko ingendu zen, eta hemeroteka aztertuen beharko duke eta zea, hartu. Eta dikiaren parte hartze prozesua ez dala sekula planteau, eta oain ere ez dut uste planteatu da nik, alakoik, esango nuke. Ez dut uste. Ez, hori ba, oso garbirik ez, baina... Ez dut uste planteatu da nik. Geuket ikusten deulako dela, ja erabakitza eta ingodan gauza bat dela hori. Atza bultik ez dakana. Horrean, edozein kasutan, holakotan, behin dezuen kritika hori jaso eta aztertu beharko, geure burua hausnarketa batea eraman, en fin, interpretazio batea. Urrengo etorriko, erantzun batekin. Ni gehigarri bezala, ez geha sartuko guk bileren gora beretan. Bilet batu ginean, esan ginen, dano jakitun gineatzen edo ez. Ez geha... Inigo, parkatu, bina, ez dakitxe, bina, indoan erregu edo galdera gurekiko zan. Bai, baina nik etorne da nahi duten, horren inguruan. Bai, badakiz, zuekiko da, baina ni nahi noan, igual bezala, nahi noan esan, horri nahiko ambiguoa da nahasmena sortzeko, hori da gure ulermena. Nahiko ambiguoa da nahasmena sortzeko. Eta gero informazio gisa, guk bai, ez degula jaso informazio bat behar ez, bakarrik detaile txikitxo bat. Espedientia, hasi zan, ustaian batian. Arantxa Tapiak sinatuta, ustaian batian. Joan San Norteko ustaian batian. Obarantako ustaian batian. Etorri zen, 26an, matrikula. Eta inork ez zuen ezer esan honi buruz. Prozesu hasi danetik. Olako naturala baldin bada, obra, ze haitzeko kiber da bildurra horrek azaltzeko. Inigo, zoze erregu galderik edo. Erki, udal batza honen bestez amatxuko dugu gaurkuan, ez